eta Abalos ageri dira Auzitegi Goreneko epaitegian. Noticias de Gipuzkoak. Reforman el Código Penal para castigar la reincidencia en el delito nagusitu du azalean. Argazki nagusian Tolosako festen harira eginiko kale jira ikus daiteke. Eta Diario de Noticiasek berriz, hezkuntza gaiak nabarmendu ditu. Navarra escolarizará este año a 4.496 niños de 3 años, la cifra más baja en 80 años, da gaurko lerroburu. Argazki nagusian Pedro Sánchez ageri da diputatuen kongresutik irteten. Bestalde, Diario de Navarrak, gaurko lerroburu Sánchez se alía con PP, Vox, PNV, Junts y UPN para castigar la reincidencia. Ekarri du, azaleko argazkian pertsona bat ikus daiteke Iruñako bizikleta publiko zerbitzua erabiltzen. El Correok, gai politikoak nabarmendu ditu azalean, dimite la alcaldesa antes de conocerse graves acusaciones de la exconcejala de seguridad Dakar titular gisa. Argazkian, Mundakako kostaldea ikus daiteke Nils Borraskak utzitako olatu handiekin. Eta azkenik, el Diario Vascok, Gipuzkoa reivindica su récord de recaudación de 6.725 millones pese a la incertidumbre. Dakar lerroburu. Azaleko argazki nagusian, Tolosako inauteriak ekarri dituzte Donostiagun gizen ageri da irudian besteak beste. Larunbat eta igande goizetan gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Naiz irratian euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik kirolaria. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Gaur ere ilusio berri naiz oina ze bihurtu zain. Ezin egon ezin gabe odola non nahi ta zauririk ez. Premia sortu izan dut nik behar oro baino lehen. Erantzun bila aztuaz galdera noiz bihurtu. Egun
egunon entzule, eta egunero bezala eritxe zaigu, naiz irratian egiten dugun tertuliaren tartean, nire ondoan dut hemen Ireia Kambra, egunon. Egunon. Eta telefonaren beste aldean dugu ere, Oñatz Izpuru, ez banago oker, egunon, Oñatz? Bai, egunon, egunio. Zer modu zaudete? Ongi? Ostirala. Bai, Hori beti ondo. Ostirala, beti ondo. denok pozik, orduan. Ondo Bai. bat. Inauteri eta mozorrotzeko asmoa edo, ze? Nik ez. Nik ez daukat mozorrorik egia esan. Kuadrillak hartu dute internetetik mozorro kutre hauetako bat. Ostra, ez dazkazu egun asko, Ez dakat egunik, orain... Gaur. Badago egun berean ekartzeko aukera, baina nik ez dut zer erosiko dudanik. Mozorro horiek ezaten dira, gainera jekez mozorratu nahi dute, aurten ez dakit, ez dago mozorro tipikoa horik. Irudimena aukatu zaigu, ala, ez dakit, zuko Oñatz mozorratzeko asmoa duzu? Bazkaria dugu, lagunekin eta eta bai, bihar. Umeekin eta, Mozorratu behar zara orduan, ez? Bai. Bai ala, bai. Bestela gaixotu. Gaixori nago etxean. Bueno, gaurkoan, ez dakit norekin hasiko garen, uste dut biok dituzuela gaiak, ez da? Hasiko gara gian lehenago despistatuan abilela ni, aste oso da gero, Ikerren kantuarekin, egia Iker Gurutxagak, egia da gurureko kantuak harri dela, nik uste guztio gaudela ja despistatu da, baina bai, ez entzungo dugu Ikerren kantua eta gero helduko diogu gaiei. Egunon ekipo, egunon entzule, atzo esan izuen gaurko utziko nizuela efemeride bat, eta efemeride baten kantu bat. 1963 egingo dugu salto, otsailaren 11arekin, hau da, duela 2 egun, izango lirateke 63 urte, sesio bakarrean eta 10 ordutan Beatles taldeak lehendabiziko albuma izango zen Please Please Me horretako 10 kantu, grabatu zituen eta nola diren kontuak urte bete beranduago lehendabiziko kontzertu batzuten estatu batuetan, Washington Coliseumen, eta orduan 8.000 eta 92 pertsona gerturatu ziren, segurtasun eta alako gauza askoren inguruan, poliziaz josita izan zen hori, eta etzen izan irudirik txukunena. Kontua da, Beatlesek ordurako 3 disko zituela aterata, eta hori ere deigarria egiten zaigu lehendabiziko urteaiek zoroak izan zirenen abierazle. Hortaz, ikusita hori guztia, esan dut, zergatik ez datan, oraindik ere barruan gaudenez, ekar dezagun kantu hori. Esan da bezala, The Beatles taldearen Please Please Me debuteko diskoko izena daraman kantua. Dugu kantu hau, estirela azteko nik uste ederra dela, ematen du sentsazio hori ezakit, esaten den bezala gazteleraz vibra ona edo transmititzen duela hori, ezta? Bai, energia ona. Helduko diogo gaurko gaiei, ze Oñatz hasiko zara, badakitatzutik gordeta zenuela, beraz, zure txanda. Oidu, gitzegin behar dute, egunero jasotzen ditugu askotan, ez? Bolada batzu daude, derrepentian azten dela deiak jasotzen azten zela, ez? Dei zenbaki egiten. Eta zu zertaz, erantzuten zutenak, pasatzen utzi eta aguantatzen zutenak, pikutara bialtzen zutenak. Nik denetik, segun eguna, eta segun nor ditzen didan. Eta esan behar dizut, oraintxe bertan nagoela bolada batean, egunero minimo 2 edo 3 aldiz deitzen didatela. Nik dakat,
oso truko on bat, berez, Bai. deia jasotzean. Eta aia pixka gaizto izatea, ez dakit, baina lagun batek esan zian bere garaian eta truko ona da dela, Buiarena. ez, euskera Ah, zeran vale. zutea beti. Ah, bale. Zu, telefono Bai. hartu eta bai, nor da, benetan, Bai. denbora guztian, eta 10 segundura nekatzen dira, Kodatzen dira. ez dira saiatzen truko ona da. Gero, Bai, aita, Gero ez berriz egiten? ez deitzen didate berriro, eraute zerrenda betzean sartu oraindik, baina egun ere aitari luzatzen dit gomendio hau beti esaten dio dala, ze nire aita debiez ez dakit jende zarragoa, alduagoa, daka ohitura beti erantzutea telefonora. Bai. Eta gainera berarekin hitz egiteko, Hori da. nire amak igual egiteko. Hori Eta negoziatzen hasten, eta nondik hortu duzu nire telefona, aita, zintzilikatu, bazkaltzen gaude, ditzen dute, eta telefono hartzen du, Bai. kontaktu ez badaukazu gorde, eta bazkaltzen ari gera, lehenengo gauza, Bai. fuera, baina egia esan amurra ematen dira pixka bat ikusten dudanean, baina Bai. bakoitzak bere trukoak ditu. Bai, nik daukaten da truko bat balio duena eta behin nire lagun batek egin zuen dela, ez da oso etikoa behar da, baina deitzen dizutenean zerbait esaten badute sekulako buia bota Bai. eta beraik kolgatzen dute. Ez da zuk itxen behar. Eta nik atzo izan zen, ez da, orain dela biegun, ja ez dakit ez da segunetan bizi garen, deitu zidaten, eta justo haren nintzen ikusten YouTubeen kontzertu bat, eta jarri nuen altaboza kontzertuaren, gainera justo trompeta solo bat zen, jarri nuen hor, eta beraiek kolgatu zuten esan nuen begira, ala. Eraman dizu solo bat, eta nerekin ez duz hitz egin. Ba, gero askotan igual deitzen dizute gueltan, ez? Osea, Bai, baina bueno. Ni denetik gain dut, bueno, bada aukera, ez? Spam bezala jartzeko zenbakiak, gero beste bat egiten da ez dituzte, baina, bueno. Bai. Nik esan izan dute bai, bueno, hartuta esan. Osea, beti pentsatze bat, eta jo, hau lanian dabil, ez? Ja. Ere. Venga, hartuta esan, ez utzi, saiatzen dira, zu azten zaitze egiten, eta ezezkoa esan aurretik behi saiatzen dira, ez? Bai, konbentzitzen eta... Hasieratik garbi izaten merezu. Borde esan gabe, normalian gero nahi pakien utzi izan. Edo gero, bueno, nik kasu honetan mugikorra dakaten ez izarkom dela zea kooperatibo bat, zate bitu, nahu konpainia kooperatibo batean, azurren parte, eta jazta pakien uste izute betira. Bueno, kontua da, aukarri dut, aldaketa datozela ematen duelako hemen, lehen gogoratzen zazte uste dute, horrelako deia jasotzerakoan, berez, ja, numero fijo bat ez ditu berzaituztela. Bai. Ez, hori aldatu da. Hori erekien. Bale, bai, berez bai, ezin zuten mugikor bat ez ditu, izan behar du, osea, zenbaki fijo bat agertu behar du. Oain aldaketako men datoz, zuk eskatzen ez dituzun propagandako spam hoietan, Espainiar estatuan prefijo bat eduki behar dute, bai edo bai. Alegia, zuk identifikatuko zu, horrelako dei komertzial bat dela edo spam bat. Lareon prefijo edukiko dula, jartzen du, eta derrigorrez eduki behar dutela. Eta gainera, horrelako beste telefonoaren deitu eta kontratu bat iten badizute, anulatuta galditzen dela, ezta? Bakarra onartuko da, dei horiek, lareonetik kanpoko deiak, aldez horretik adostutako dei kontratu da. Bueno, orduan noain, dakagu lareon fijo izango da, prefijoa gero horrek ez du esan nahi deituko ez zaituzte denik. Bai, hori beste gauza da, baina... Bernaia bazkaltzen den momentuan deitzen badiote eta lareon agertzen bada, badakit dei kontratu. Behintzat, Badaki. Nik esan dut deitaria puntatzeko hori, eta lau bat ikusten duen hasieran ja, Ez hartu. venga, ez hartu. Beste gauza da kasuitea, baina... Hori da. Batzutan ez, askotan, baieko dituta daude, horrelako egoeratan lan iten, orduan pentsatzen dut, bai justela trukoak ez, mantentzeko telefonoa eta asko batzeko. Nik uste dut horrean norbeak argitu bertxula bere trukoak horreatzeko, gaiak zoi bat duzu, edo beste. ez dakit niri kaso egitei diona den, baina... Batez ere lehen esan duzunagatik, beraiek ere lanian daudela, eta ni lanian egongo banintz, deiak egiten, litzaidak gustatuko norbaitek buia egitea, edo musika jartzea ez dakit. Bai, bueno, normala da, batzutan edukitzea. Esan beti, joder, zetetu. Bai, behin hartuko eta atsegin handiz, ez? Segun ze egoeratan zauden, baldin mazaude kokoteaino edo zu momentu txar batean mazaude, ez dakazu gogoik, erantzuko jozu gaizki edo dizu hartuko, ez hartzi askotan da, gero, aste betian, telefono egiten badan bat. Bai. Duan, bai. Guztu denak, herritar denok, mugikorra dugun herritar guztio peiratzen dugun zerbait dela. Bai, esan dagoan egiteri izango dut, ez lau aurretik duten telefonoak ezartzeko. Ez da ginen jarriko den martxan, berez, erreforma onartu dute, baina ez dakit martxan noiz hasiko den, baina... Berez onartu dago, Eta ja betetzen duten, oinatzori beste bat dela. Berez, nik genekien telefono fijoak izan bertzirenik, baina nire ere sakelekotatik ditiztan haute, sietik hasitako zenbakiekin, eta azkenean betiko kontua izaten da. Hoi da.
Ez dakit zuk ere iraia beste zerbait ekarri diguzun? Bai, gauza da, gaur gertatu zaidala, gaur, atzo gauean, lo hartzen ari nintzela uste dut denoi gertatzen zaigula noizbait, daukazula sentsazioa erortzen ari zarela eta orduan gorputza bat batean esnatzen zaizula. Bai. Eta atzo gauean gertatu zitzaidan, eta orduan gaur goizean bilatzen ibili naiz, pixkat gehiago jakiteko nahi inguruan, zerrako gauzak iritzen zaizkit oso kuriosoak, eta ekarri dizu eta azalpena. Vale, gauza da, ikusi dut jendeak bilatzen duela, hau niri bakarri gertatzen zait, ez. Hau dut hau dena dakigula, dena hori gertatzen zaigula, ez zara bakarra, eta grazia egin dit, ze ikusten denez, jende askok bilatzen du, ea berari bakarri gertatzen zaion. Lasai ez, hau mundu guztiari gertatzen zaio, gainera ikusi dut 10 pertsonatik 7 gertatzen zaidala, hau da, populazio guztiaren 170 gertatzen zaiola, orduan, lasai egon gauza normalak dira. Gauza da, deitzen zaio astinaldi hipnikoa, jende askori gertatzen zaio, eta da zure gorputzaren alerta moduko bat, pentsatzen duelako zure galunak erortzen edo hiltzen ari zarela, orduan bidaltzen du impultso bat burutik, esateko, esnatu, bizi zaude. Ze dramatikoa gure burua, ez? Bai. Baina dauka, azalpen oso interesgarri badauka, nire oso kurioso iruditu zaidana, eta ikerketa hau egin dute justo 2026ko urtarrilean ikusten ari zirelako kasuak gorago dijoaztela, eta nahi zioten arrazoi bait bilatu. Azalpena da, neurozientzialari batzuek esaten dute, garunak garatu zuela hau orain dela mende batzuk, izan ere lehen gure arbaso primateak zuhaitzetan eta egiten zuten lo, eta azkenean zuhaitzetan egiten zuten lo oso altu, eta ikusten denez eroriko asko egoten ziren. Orduan garunak garatu zuen modu bat, buruari abisatzeko arriskuan zaude kontuz lo hartzen baduzu erori zaitezke. Orduan, datorrela orain dela mende askotatik, eta arrazoia dela gure arbasoek oso toki arriskutsuetan egiten zutelako lo, eroriko asko eta susto asko egiten zirenez, garunak garatu zuela alerta moduko sistema bat, guri abisatzeko kontuz arrisku egon daiteke lo hartu baino lehen. Begira. Eta horti datorrela. Orduan, horregatik izaten dela ere erorketa sentsazioa horren realista, guri gertatzen zaigunen naiz eta oe normal batean lo egiten ari garen. Eta kiston kurioso iruditu zait. Eta, esaten dute baita ere, begiratu dut nola ekidin hau, egia da sustoak hartzea, ez dela oso, ni gainera oso errez, nik oso errez hartzen ditut sustoak, orduan horrelako sustoak nahiago ditut ekidin. Eta gauza bat izaten da, egunean 3 kafe baina gehiago hartzen badituzu, seguraski lo hartzean sustoren bat edukiko duzu. Orduan, uste dut lan honetan gaudenok sustoak izango ditugula. Orduan, guretzat hori deskartatuta geratzen da. Arratsaldeko 4 aurrera saiestu behar dugu kafea hartzea. Nik hau egiten dut baina, Gero, lo egin aurretiko 3-5 orduetan hobe da kirola ez egitea, ze bestela garuna oso estimulatuta eta aktibo geratzen da. Eta estresa kontrolatu. Honek grazia egin dit, ze, ez dugu guk aukeratzen estresa kontrolatzea, baina, horiek dira beraiek ikerketa honetan ematen dituzten, pautak edo... Bai, ala balitz estresaren, ala balitz jako kontrolatu, bai. Bai, irakurri dut 3 eta esan dut, uste dut gure lanean nahiko zaila dela 3 hauek kontrolatzea, baina, norbaitek albadu, begira, hor daude. Hori da. Demoratlari gabitza baino, inatz, baduzu horren inguruan zerbait esateko, zuk ere? Ez zei pasatzen normalean, Ez. Bai, justu ontaz ez da egitu, lehenko hastian edo agertu zian bideon bat edo, eta justu haizen hortaz hitz egiten, Eta zuk aipatu dituzun faktoraiek aipatzen zituen, eta baita ere beste hartai esaten zuen, afaldu edo, jan eta segituan ez juteko geraz, segun ze jantzun, glukosa pikoa eman aldizula lozaden bitartean, eta horrek eta egiten begira. Bai, karo, beti super zaila da, baina. Bai. Berdela, lotera joan berdela, 2 ordu lehen, digestioa ondo inda, eta ditena, bestela, azukre glukosa pikoak, eta ez da, irako. Begira. Nena hitzai pasatzen, ez egia. Ikasi ditugu gauza gaur, ez? Nik uste dut gaur ostirala izan da, tabernara geisteko deno dugula zerbait aipatzeko, orain? Bitxikeria bat horrela ondo geratzeko, ez da? Bai. Honekin gara bango diogu, gaurko tertuliari eta tartea eskiniko diogu ipuinari. Aurrera, Joar. Gracias.
lau anai arreba umezortzak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Behin, lau anai arreba ba omentzian, eta ama hilzoren zeola deitu zituen, eta eman ziren amak, ogi bat. Eta esan ziren, hau, zuek laguntzat. Eta, plop, hile inomentzan. Lau anai arreba hauek, ogi jaua ikusi, eta esan zuten, honekin ez guaz gu, oso urrutia, eta alare, erabaki zuten, lau puxketetan itia, eta bakoitzei zati bat ematia. Eta bide gurutze bat aino juntzian, eta batek esan zuen. Tira, bakoitzak gure ogila bilatu beharko deu, eta jun gaitezen, lau aizeta da. Eta hemen zazpi bat urtea elkartuko gea, hemen bertan. Eta dana konforme gehiatu zian. Bakoitzak bere ogiko eskorrekin, hankuntzen aurrea. Bat, ibiliz, halako batian topatu zen astronomo batekin. Eta astronomoa galdetu zion. Ze gazte, zertan zabiltza? Bara, nire ogila bila etorri naiz ba. Lan egingo nuke zerbaitetan eta horrekin ogila irabazi. Eta astronomoak izan zion. Ne bali maizu, nik eakutziko izut. Gustatzen bat zaizu. Eta honek esan zion anai honek. Bai, gustatzen zait. Eta nonbait, ogibidia erakutsi zion. Beste arreba bat, ibili, eta topatu zen jostun batekin. Eta jostunak gauza beha galdetu zion. Zertan zabiltza hemen gazte? Bani ogibide baten bila. Nahi bazu, nekin gatu, nik erakutsiko izut joste. Eta laxe, han bertan gatu zen. Hirugarren anaia juntzan, eta eistari batekin topatu zen. Eta eistari honek gauza beha eskaini zion. Eta laxe, han gelditu zen. Eta laugarrena, ibili zen, eta lapur batekin topatu zen. Eta lapurrak esan zion, aldezun nire ogibidia ikasi. Eta honek esan zion, eta zein da zure ogibidia? Lapurretan aitzia. Bara, nire gurasuak esan zieten, ez da gauza ona. Eta lapurrak esan zion, tira, nik erakutsiko izut lapurtzen, geozuk erabaki, lapurtu edo ez. Eta askotan, jaberik ez duen gauzake lapurtu ditzazkezu. Eta bueno, hangetu zen, eta honek ikasi zuen ogibidia. Esandako 7 urte haiek pasazian. Eta bide gurutze hartan elkartu zian lauak. Bakoitzak bere bizimoduan berri eman zun. Eta astronomoak esan zun. Eta gainea! Ara, ze manditen, teleskopio hau, eta honekin dana ikusteko gaitasuna daka, eta honekin dana ikus dezaket. Eta jostunak esan zun. Ara, nei horratz hau eman dit, eta horratz honekin idozer gauza josi daitekela esan dit. Eta txotek jarri zuen. Eistariak esan zuen. Nei eskopeta hau eman dit, eta eskopeta honekin apuntatzeten guztia hil dezaket. Eta laugarrenak esan zuen. Nik, ez da gare zerrez, nik lapurretan ikasiet, hoi ikasi bat emazu, hoi ikasi zu. Eta lau anaietako batek esan zuen. Baldakizue, ze jakindeten. Erreginen alaba, eren zugiak hartu eta eramandula, eta behakin daukala. Eta erreginak, nunbait, bere alaba salbatzen dutena, errege bihurtuko dutela agindu dute. Eta hor esan zuten, guazen, juntzian erreginen gana esatea, bere pronto zeudela, beraien alaba salbatzeko, baino itxasuan bestaldian zeonez eren zugeua itxasontzi bat beharko zutela. Eta noski erreginak eman ziren itxasontzi bat. Ordun, astronomoak teleskopio hartu zuen, eta zehatz mehatz ikusi zuen drago jaua eta bere alaba nun zeuden. Anabitu zian, juntzian, eta bastante gertu zeudela lapurrak esan zuen, guaini lapurtukoet. Eta txek, bere habilidade horrekin alaba hartu zuen,
Eta Erentzugia kontuatu zanean, gozua jeiki zen, han hasi zan sua botatzen horruka, eta istariak, bertan ziola, eskopeta hartu eta zomba! Akabatu zun Erentzugia. Eta eroitzen aizala, danbateko galanta eman zuen, eta itxasontzi jai zulua intzion, eta ura sartzen hasi zen. Eta orduan jostunak bere horratzatea zuen, eta josizun itxasontzia. Eta alaxe iritsi zian lehorrera. Eta alaba ura eraman zuten erreginen gana. Eta orduan lauak esan zuten, oain errege edo erregin esateko, ni naiz aproposena. Nik ikusi ez bano, ez genduke jakingo nuntzean, esan zuen astronomoak. Bai, eta nik ez banon, zeatik laportu, ez nitzak hemenango esan zuen lapurrak. Eta jostunak esan zuen, eta itxasontzia josi ez bano, danak urperatuko ginateke. Informazioaren aria naiz irratian. Begi lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Karmele Tubila Santurtziko alkateak dimisio eman du, arrazoi pertsonalak, familiarrak eta politikoak tarteko, oposizioak bere irudia Eusko Alderdi Jeltzalearen aurka egiteko erabili duela argudiatu du. Lander Martinez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Duela gutxi, Sonia López segurtasuneko zinegotzi eta alderdikidea baztertu zuen. Tubilak udaltzaingoaren ofizial orde postu baterako azterketa ustez harreman sentimentala zuen hautagai bati filtratu ziolako. Inigo Ansola, Bizkaiko buru batzarreko presidenteak ere publikoki eskertu du Tubilaren eskuzabaltasuna eta esan du bere dimisioak ez duela inolako zerikusirik filtrazioaren eskandaluarekin. Ez bildurrik, ez zelangoi, hemen erabaki bat egonda eta erabaki horren aurrien beste erabaki batzuk hartu biko dira. Dimisio eman ostean Santurtziarren aurrean emandako irudia kritikatu du EH Bilduk, Miren Matanzas EH Bilduko Santurtziko bozeramaleak aurreratu du prest dagoela bere burua alkate bezala aurkezteko Santurtzi ez dadin etenaldi politikoan erori. Gure partetik berriro aurkeztuko gara, herriak badaki plana daukagula, Santurtzi aurrera ataratzeko eta immobilismo honetatik ataratzeko gogoak, eta besterik ez gure burua aurkeztu, eta gogoratu legaldi osoan errepikatu duguna gertatzen ari dala. Euskal Autonomia Erkidegoko Foru Ogasunek inoiz baino gehiago bildu dute, baina herritarren bizkarretara. 2014 milioi euro gehiago bildu zuten hiruek zergen bidez, batik bat lan zergei esker. Pertsona fisikoen gaineko zergarekin 14% gehiago lortu dute, baina 2010tik sekula baino gutxiago bildu sozietateen gaineko zergarekin, 17% gutxiago zehazki. Nafarroko gobernuak berriz onartu du parlamentuan frogak desagertu edo manipulatzearen larritasuna duela urte batzuk sumisio kimikoaren bitartez emakume batek jasandako bortxaketaren kasuan. Javier Remirez gobernu bozeramailearen ustez gertaera bereziki larria da, epaiak ondorioztatzea Espainiako agintariek ez dutela ikerketa eraginkorrik egin eta hitzez hitz aipatu du epaiak dioena. A la pérdida y manipulación sistemática de pruebas potencialmente cruciales, las insuficientes garantías de independencia de la investigación y una respuesta manifiestamente inadecuada a dichas deficiencias que iban más allá de errores aislados u omisiones menores. Y también añade... Aipatutako kasuan 2016ko abenduaren 7an salatzaileek salatu zuten Iruñeko taberna batean edarietan isuritako substantziekin drogatu zituztela eta bi gizonek sexu erasoa egin zietela mendetasun kimikoaren bidez, bai eta poliziaren zaintzapeko froga erabakigarriak galdu eta manipulatu zituztela ere. Eta 4 urteko zigorra ezarri dute Donostiako Gros auzoko Katalunia plazako aparkaleku batean emakume bat bortxatu zuen gizonari akordio baten bitartez, ez da ahozko epaiketarik izango. Eta guztiz bestelako kirol kontu bateren nabarmentzeko ordu honetan, FIFAk Atletik bere zerrendan sartu du fitxatzeko debekua ezarriz. Nazioarteko Futbol Federazioak baneatutako kluben zerrendan sartu du Atletik. Nazioarteko erakunde horrek bere webgunean azaltzen duenez, zerrenda horretan jokalari berriak erregistratzea aldi baterako debekatuta duten klubak daude, hainbat araua uste direla eta hala nola finantza eztabaidak edo ezbetetze erregulatzaileak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan Lander bada nabarmentzeko jazoeraren bat, ordu honetan. Aipatzeko dugu Bilbon ohiko autopilaketak daudela Leioa eta Barakaldoko sarreretan, bestelakorik ez. Seguraldiaren xehetasun guztiak jasoko ditugu Iker Ibarluzea. Eguraldiak nabarmen xamar okerrera egingo du ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta egun sentian sartuko den fronte batek euri giroa ekarriko du. Fronte beroa izango da eta honekin zaparradak arinak izango dira, baina nahiko sarri botako du eta goiza busti xamarra izango da lurralde osoan. Aldiz eguerditik aurrera egoera ezegonkortu egingo da, goietan aire hotza sartzen joango da eta orduan zaparradak ugaritu egingo dira eta indarra hartuko dute.
Euria gehien bat kantauri isurialdean botako du, eta gainera, azken orduetan ez da baztertzen bertan, ekaitza jo eta zaparrada handi xamarra botatzea bereziki ipar ekialdean. Hego isurialdean euri gutxiago botako du, baina bertan ere zaparrada politak eroriko dira. Haizeak goizean hego mendebaldetik arro xamar joko du, eguerditik aurrera ipar mendebaldera egingo du, temperatura minimoak eta maksimoak beherako bideari utziko diete, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak kantauri isurialdean 10 eta 14 gradu bitartean, eta hego isurian 8 eta 11 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa herrialdean neurtuko dira, eta altuenak kostaldean, eta goietan aire hotzara sartzarekin batera eta temperaturak behera egitearekin batera, azken orduetan elurra 1000 metrotan kokatuko da. Gaurkoa, otsailak 13 da, torturaren aurkako eguna Euskal Herrian. Gaurko egunez, 1981 urtean torturaren ondorioz hiltzen Jose Arregi 9 egunetan, torturak pairatu ostean. Joarra Izpurua teknikan. Informazioaren aria. Aipatzen genuen bezala torturaren kontrako eguna da gaurkoa eta honen baitan Euskal Herriko torturatuen sareak larun batean burutuko duen bigarren asanblada dauka Jomugan Eibarren, zehazki kursalean egin zuten iaz bilkuraren ondorengo balantzeari egin, eta nolabait torturaren argazki osoago bat lortzeko beharraz mintzo dira. Kursaleko aretoa bete zuen iaz Euskal Herriko torturaren sareak eta herrietara gerturatu dira tarte honetan argazki osoago bat lortzeko asmotan. Torturatuak izan diren lagunengana joan eta haiei entzuteko prozesuan daude. Torturaren kontrako taldeak Euskal Memoriak edota Kriminologiaren Euskal Institutuak egindako txostenak dituzte eskutan, baina horietatik kanpo geratu eta torturak pairatu zituzten lagunak kontatzera animatzen ari dira, eta asko daude bere burua torturatua izan zela, ukatu izan dutenik. Nafarroan 71 dira jadanik gobernuak aitortu dituen kasuak, eta oraindik prozesua zabalik dago aitortza eskariak egiteko 2027ko uztailera arte. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan 12/206 legea itxita dago, eta sarea muga eperik gabeko beste lege bat onartzeko eskatzen ari da. Momentuz, erakunde publikoek aitortutako tortura kasu ofizialak Ego Euskal Herrian 321 dira, Kriminologiaren Institutuak ofizialki onartu zituen kopuruaren 10% besterik ez. Iratxe Erretolaza emagin sareko kidea izan da berriki gurean eta tortura pairatu duten emakumeen kasuan bestelako erantzun eta relato bat ematearen beharra zaritu da. Torturari eta tortura politikoari leku askotatik begiratu zaio eta lan egin da eta salatu da eta izendatu da Euskal Herrian, da mugimendu asko daude torturaren aurkakoak, baina guk prozesu honetan begiratu nahi izan diogu, hala eskatu zigutelako Nafarroako torturatuen sareko kide batzuek, emakume militante batzuek eta tortura jasandako emakume batzuek eskatu ziguten beharrezko ikusten zutela torturari begiratzeko ikuspegi feminista bat, marko feminista bat, haiek bizi izan zuten ulertzeko, geure komunitateak horri feminismotik heltzeko, berregite prozesuan feminismoa ere erdigunean izateko, eta guk zehazki, beste eragile asko daudelako lan egiten, guk zehazki begirada horri egin genion leku. Josu Urrutikoetxeren aurkako mehatxuak agertu dira Angeluko etxe batean. Espainiako banderaren koloreak zeramatzan besoko bat zintzilikatu dute, bere seniden etxe bizitzako aldaban, honako esaldiarekin, el honor es mi divisa. Gertatutakoa, epaitegietan jakinarazteaz gain, besokoa entregatu du gertatutakoaren frogaisa. Josu Urrutikoetxek bere osotasun fisikoaren aurkako mehatxutzat hartu du mezua, baina poliziak hartu izanaren berri eman besterik ez du egin. Josu Urrutikoetxea da, ez da etxe bizitza horretan bizi 2024 urteko irailetik, baina haren gertukoek argi dute mehatxua berari zuzendua zegoela. El honor es mi divisa Guardia Zibilaren lelo historikoa da, 1855 bere fundatzaileek Aumadako dukeak sortua, gaur egun eskuin muturrari estuki loturiko leloa da. Informazioaren aria. Eta Karmele Tubilla Santurtziko alkateak dimisio eman du, arrazoi pertsonalak, familiarrak eta politikoak tarteko oposizioak berriz bere irudia EAJaren aurka egiteko erabili duela argudiatu du, duela gutxi ere Sonia López segurtasuneko zinegotzi eta alderdikidea baztertu zuen Tubillak, udaltzaingoaren ofizialorde postu baterako azterketa ustez harreman sentimentala zuen hautagai bati filtratu ziolako. Testuinguru horretan kokatu dute askok dimisio hau, xetasun guztiak dauzkago Iberategik.
Erabaki familiarrak eta pertsonalak beretzat gordetzen dituela adierazi ostean, Tubilak esan du ziur dagoela une honetan gainerako alderdi politikoak bere jarduna Eusko Alderdi Jeltzaleak santurtzen duen irudiari kalte egiteko erabiltzen ari direla. Eta gaineratu du ezin duela hori gertatzen utzi bere alderdiaren siglekin duen konpromisoa erabatekoa baita. Tubilak dio beti jokatu duela zorrotz eta eredugarri udalaren interesen alde. Akatsak egin dituela dio, baina alkate postua utzi duela santurtziarren bizitza hobetzeko alduen guztia egin duenaren lasaitasunarekin. Lortu duela uste du eta gaur egun herri hobe batean bizi direla guztiak. Duela gutxi Sonia López segurtasuneko zinegotzi eta alderdikidea baztertu zuen Tubilak udaltzaingoaren ofizialorde postu baterako azterketa ustez harreman sentimentala zuen hautagai bati filtratu ziolako. Tubilak Lópezen errugabetasun presuntzioa babesteko eskatu eta inolako irregulartasunik ez zutela antzeman adieraziarren, azkenean Santurtziko udalak lan eskaintza publikoa kautela zeten zuen oposizio prozesuan gertatutakoa argitzeko. Hain zuzen ere, ostegun honetarako zegoen programatuta filtrazio hori ikertzeko batzordean kargugabetutako zinegotziaren parte hartzea. Santurtziko Bizkaiko udal garrantzitsuenetako bat da, 5. biztanleriari dagokionez, 45.000 biztanle ingururekin. Krisi hau eaiota getxon jasaten ari denari gehitu behar zaio 3 jauregitxoaren eskandalua dela eta. Gainera, udal hauteskundetatik urtebete ingurura alderdiak Donostiako alkatea ere ordezkatu du, antza, inkestek Eneko Goiari emandako datu txarren ondorioz. Santurtziko eaiotak beste ohar batean Santurtzirekin egindako lana, konpromisoa eta eskuzabaltasuna eskertu dizkio Tubilari. Neure esker ona adirazi nahi dut bihotzez. Inigo Ansola, Bizkai Buru Batzarreko presidenteak ere publikoki eskertu du Tubilaren eskuzabaltasuna eta esan du bere dimisioak ez zuela inolako zerikusirik filtrazioaren eskandaluarekin. Ez bildurrik ez zelangoi, hemen erabaki bat egonda eta erabaki horren aurrien beste erabaki batzuk hartu biko dira, eta ikusiko dugu horretarako egoten dien negoziaketak eta alkarrizketak. PSek eurekin gobernagarritasun akordio bat duela gogora ekarri badu ere, udala zuzendu behar duen pertsonaren inguruan ez du izenik aipatu Ansolak eta hemendik aurrera negoziatu beharko dutela aurreratu du. Dimisionen ostean, Santurtziarren aurrean emandako irudia kritikatu du EH Bilduk. Miren Matanzas. Honetan badirudi alkateak edo gobernu talde honek ez daukala herriari Santurtziri eskaintzeko ezer. EH Bilduko Santurtziko bozeramaleak aurreratu du prest dagoela bere buru alkate bezala aurkezteko Santurtzin ez dadin etenaldi politikoan erori. Gure partetik berriro aurkeztuko gara, herriak badaki plana daukagula, Santurtzi aurrera ataratzeko eta immobilismo honetatik ataratzeko gogoak, eta besterik ez gure burua aurkeztu, eta gogoratu legaldi osoan errepikatu duguna gertatzen ari dala. Une honetan, begirada guztiak PSen jarrita daude eta eaiotak dagoeneko azaldu du espero duela herrian daukaten gobernagarritasun akordioa errespetatzea. Nosotros exploramos todas las posibilidades, no significa que ahora nos vayamos a abrazar a la primera que pase. PSeko bozeramaile Juan Andrés Garziak esan du ez dutela edonor babestuko alkate izateko, baina aukera guztiak aztertzeko prest daudela dio. Eta guztiz bestelako albiste bat, albiste pozgarria, hau, umorea, irudimena, musika eta festarako goa, osagai honek guztiak nahastuta, eztanda egin dute ostegun gizenarekin Tolosako inauteriak. Urtero berdinak, baina beti desberdinak musikaren arrobia den, Pintxana Txaranga izan da aurten omendua. Txupinazoak eman die hasiera zoramena nagusituko den 6 egun hauei eguerdiarekin batera eta plaza zarra inoiz baino lehenago jendez lepo zegoela, Pintxana Txarangako kidek izan dute suziria pizteko ardura, beraiek baitira aurtengo kabiara ikutuna. Alboan zituzten nola ez, egun hauetan udalbatza osatzen duten elkarteko kideak, itxaso urdanpileta alkatea buruzela eta inoiz baino emakume gehiagorekin ostegun gizeneko korporazioan. Jaiak eztandagin aurretik aurtengo pregoiaren gaia Euskal Herriko festak izan dira. Hala, Ainhoa
Programa Kultur Zinegotziak jakinarazi du Euskal Herriko jairik onenen arteko lehiaketa egin dela eta finalistak Tolosako Inauteriak, Iruñeko Sanferminak, Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaiak eta Bilboko Aste Nagusia izan direla. Zeledon, Sanfermin eta bere jotera eta marijaia agertu dira udaletxe alboko balkoietan, ordezkari gisa. Irabazlea aukeratzeko bozketa ere egin dute plazan zeuden guztien artean eta nola ez, Inauteriek irabazi dute nabarmen mundu guztia saltoka jarrita. Donostiako Aste Nagusia finaletik kanpo geratu dela eta Kontxako barandilaren zati batekin plazan kexatzera osartu den gizona kanporatu egin du udaltzaingoak eta Donostia lehen fasean eliminatu zutela gogorarazi dio Ainhoa Zinegotziak. Eta ipatuko dugu ere aurtengo ostegun gizonarekin batera, 2 urte bete direla Ertzaintzaren pilotakada batek Xuar Pasos Bilabon nartarra larriki zauritu zuela eta begi bateko ikusmena galduarazi ziola Tolosako Inauterietan Xuar Herri plataformak deituta, elkarretaratzea burutu dute zauritu zuten lekuan bertan eta Ertzaintzaren impunitatearekin amaitzeko eskatzeko. Egia nahi dugu, egia. Google lehen da biziko egunean eskatu egunak imaginak, kamarak, dena argitzeko. Egi guztia azaltzeko. Erkoreka bere egunean esan zuen, Xuarrek botila botatzen nahi zala. Xuarrak etzun ezerrein. Osa ez duen ezer txarrik egin. Kale honetan topatu izan. Jon Pasos, Xuarren aitak adirazi du arazoa larria dela, herritarren segurtasuna bermatu behar duten horiek herritarren osasuna eta ongizatea arriskuan jarri soilik ez eta herritarrak larriki zauritzea esan du. Xuarrez dela lehenengo izan tamalez eta ez da azkena ere deitoratu. Informazioaren aria. Eta Nafarroako gobernuak onartu du, frogak desagertu edo manipulatzearen larritasuna duela urte batzuk sumisio kimikoaren bitartez emakume batek jasandako bortxaketaren kasuan. Espainiar estatua zigortu zuten urrian, Giza Eskubideen Europako Auzitegiak salaketen eraginkortasunez ez ikertzeagatik 2 gizonezkoen aurkako froga nagusia galdu edo manipulatu egin ziren poliziaren zaintzapean. Kasu hartan izandako ageriko irregulartasunen ondorioz, zigorgabe gelditu ziren emakume bortxatu zuten 2 gizonezkoak. Nafarroako gobernuko lehen presidente orde eta berdintasun kontseilari Javier Remirezek horrela erantzun dio parlamentuko osoko bilkuran Kontigo Zurekin taldeak, gai honi buruz egindako ahozko galderari eta babesa eta elkartasuna adierazi die 2 biktimei. Epai horrek garrantzi berezia duela esan du, emakumeek erakunde publikoengan duten konfiantza haustea eragin dezakeelako. Esta sentencia además cobra especial importancia por el hecho de que, a pesar de que sea un hecho absolutamente excepcional, puede provocar una quiebra en la confianza de las mujeres en las instituciones públicas, en especial por las instituciones afectadas, cuerpos policiales y judicatura. Haren ustez, gertaera bereziki larria da epaiak ondorioztatzea Espainiako agintariek ez zutela ikerketa eraginkorrik egin eta hitzez hitz aipatu du epaiak dioena. A la pérdida y manipulación sistemática de pruebas potencialmente cruciales, las insuficientes garantías de independencia de la investigación y una respuesta manifiestamente inadecuada a dichas deficiencias que iban más allá de errores aislados u omisiones menores. Y también añade esta sentencia que además las investigaciones sobre posibles faltas de conducta policial se habían iniciado tras un lapso considerable de tiempo y se habían encomendado a los mismos órganos judiciales y policiales que había supervisado la investigación original. Remirezek Kontigo Zurekin taldeko parlamentari Miguel Garridori azaldu dio Nafarroako gobernua proaktiboa izan dela zentzu horretan. Todo lo expresado, señor Garrido, es de una gravedad inusitada, que exige no ya solo una rectificación, sino la exigencia de asunción de responsabilidades por parte de los responsables directos de provocar estos hechos tan lamentables como los que he señalado, además de afectar, como digo... Gogora ekarriko dugu 2016ko abenduaren 7an salatzaileek salatu zutela Iruñeko taberna batean edarietan isuritako sustantziekin drogatu zituztela eta 2 gizonek sexu eraso egin zietela mendetasun kimikoaren menpe, bai eta poliziaren zaintzapeko froga erabakigarriak galdu eta manipulatu zituztela ere, ausaz. Eta berriz Donostian esango dugu Gros auzoan izandako sexu eraso baten ostean, berriziki bortxaketa baten ostean, akordio baten bitartez, ez dela apaiketarik izango, bortxatzaileari 4 urteko espetxe zigor ezarri bai diote. Aipatutako espetxe zigorraz gain akusatuak urte eta erdi inguru darama behin-behineko espetxealdian eta 8 urteko urruntzen neurria bete beharko du emakumearengandik. Epe horretan ere ezin izango da emakumearekin harremanetan jarri. Halaber, espetxerik atera ondoren 6 urte eman beharko ditu zaintzapeko askatasun egoeran eta adingabeekin zerikusia duen edozein jarduera eta ogibidetarako gaitasun gabetuko dute. 180 euroko isunari ere aurre egin beharko dio
eta 8.000 eurorekin konpentsatu beharko du kaltetua, horietatik 4.000 dagoeneko ordaindu dituelarik. Juntsek bultzaturiko erreforma penalak Espainiar Kongresuaren oniritzia jaso du, PP-ren, PSOE-ren, Voxen, EAJ-ren eta UPN-ren aldeko botoekin, Sumarrek, EH Bilduk, Podemosek, BNGak eta Konpromisek aurka bozkatu dute, Eskerra Republikana abstenitu egin da. Hala, Carles Puigdemonten alderdiak bultzatutako legea da onartu dutena, delituak maiz errepikatzen dituztenen aurkakoa. Marta Madrenas Juntseko diputatuak adierazi du lege hau beharrezkoa dela eta berandu datorrela jasan dituen blokeoen eta atzerapenen ondorioz. Francisco Aranda, PSOeko diputatuak gehitu du kalte sozialista askok eskatutako neurria zela hau, batez ere Barcelona ingurukoak, erabakiarekin pozik daudela ere esan du. PP ere legearen garrantzia nabarmendu nahi izan du, baina atzerapenak ere egotzi dizkio PSOeri. Miguel Tellado idazkari nagusiak leporatu dio Armengol Kongresuko presidenteari legea izozkailuan mantentzea. Eta aipatuko dugu baita ere, asteon, polizia hasi horren sartzeren aurka agertu den idazki berean Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak azaldu du enpresak eta zehazki presidenteak Israelekin kontrabando delitua egin ahal izan zuela, baina ez du aipatzen gizateriaren aurkako deliturik. Itxaso Leon. Ministerio Publikoak hala adierazi du astearteko data daraman idatzi batean. Siden horrek Basaurin duen egoitzan egindako sarrerari eta miaketari buruz. Bertan polizia hainbat orduz egon zen informazioa biltzen Euskal Siderurgiak Israel Military Industries konpainiari altzairua saltzeari buruz. Fiskaltzak egin bide hori egitearen aurka egin zuen Konstituzioaren 18.2 artikuluan aurreikusitako desegokitzat eta neurriz kanpokotzat jo baitzuen, hastapen judizio batean egoitzaren bortxa ezintasunerako oinarrizko eskubidearekin. Testuan adierazten zuenez, une horretatik aurrera ikerketa guztia legezko babesik gabe egiten ari zen eta beraz deuseztasuna defendatzen zuen genozidio delitu horri, gizateriaren aurkako delituari eta gatazka armatuen kasuan babestutako pertsonen eta ondasunen aurkako delituari dagokionez. Horregatik ikerketaren eszenatokia 12.985 lege organikoan jasotako kontrabando delitura mugatu beharko litzatekela uste zuen testuak. Fiskaltzaren arabera beraz, instantziako auzitegi zentralak delitu horri dagokion prozeduraren instrukzioarekin bakarrik jarraitu beharko luke. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 21, bestelako kontuetara egingo dugu salto izan ere, finantzen Euskal Kontseiluak bilkura izan du eta balioan jarri dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru ogasunek inoiz baino gehiago bildu dutela zergen bitartez. Hori bai, enpresek euren irabaziengatik ordaintzen duten zergaren ekarpena jeitsi egin da, asko jeitsi da. Lakuako gobernua, Eudel eta 3 aldundietako diputatu nagusiak elkartu dira, iazko balantze ekonomikoa egiteko, 2024 urtearekin alderatuz gero, 2014 milioi euro gehiago bildu dituzte, 3 herrialdetako foru ogasunek bereziki, lantzergei esker, gorakada hau, pertsonen fisikoaren gaineko zergari dagokio, 14% gehiago bildu da zerga honetan, baina larritzekoa dena da, 2010 urtetik sekula, baino gehiago bildu duela sozietaten zergak, 17% gutxiago zehazki. 2014an, mutualistei itzuli beharreko diruak, inpaktu handia izan zuela esan du, Neldean Ju Lakuako Ogasun Sailburuak enpresen irabazi gaineko zerga horren beste jeisteak, faktore ezberdinak dituela ere esan du, testu inguru ekonomiko global konplexua bestetik eta energiaren garestitzea ere. Euskadik ez duela soilik erresistentzi gaitasuna, baizik eta irmotasunez aurrera egiten duen herrialdea garela. Diputatu nagusiek ikuspuntu desberdinak plazaratu dituzte, bakoitzak enpresen zerga utzi jaso izana arrazoi ezberdinak aipatuz. Arabako diputatu nagusia Ramiro González. Enpresei laguntzeko unea da, haien etorkizuna bermatzeko eta gure industria indartzeko. Batu Unidosen egoera aipatu du besteak beste eta Bizkaiko enpresetan berriz, joera eta errealitatearekin ez datorrela ere, elkar sozietaten zergaren jeitsiera aipatu du Elisabete Etxanobe, Bizkaiko diputatu nagusiak. Emaitza hori ezin jako egoera orokor bati atxikitu edo egotzi. Baizik eta zergadun handien talde txiki baten gertakari puntualei baino.
aurten errepikartu beharrez lirateken egoerak hain zuzen. Eta Ider Mendozak pertsona fisikoen gaineko zerga eta bezak izandako gorakada aipatu du, kontuan hartuta 2024an mutualitatengatik itzuli behar izan zen dirutza. Aipatu behar dugu ere, lan kontuetan, estaturik gabeko nazietako sindikatuek estatu espainoleko gutxieneko soldata hobetzea eskatu dutela kongresuan, Euskal Herriko, Galiziako, Valentziar herrialdetako eta Balear Uhartetako sindikatu nazionalek gutxieneko soldata autonomikoa erkidego bakoitzan erabakitza eskatu dute. LAB, LAC, GES, Intersindical Valenciana, Intersindical Catalana, IAC eta Estei sindikatuek lanbide arteko soldata minimo autonomia erkidegoetan erabakitzea eskatu dute Espainiar Estatuko Kongresuan. Honekin batera, sindikatu hauek PSOE, Sumar, Podemos, Junts per Catalunya, ERC, EAJ, EH Bildu, Kompromis eta BNG alderdiekin bildu dira langileen estatutuaren 27. artikuluaren aldaketa bultza dezaten. Honela, nazio bakoitzarentzat gutxieneko soldata propioak ezarri ahal izatea bilatzen dute, Espainiakoaren alderatuta hobekuntzak ekarriko lukeena. Sindikatuek Espainiako gobernuak estatuaren nazio aniztasuna ukatzen duela diote, baita eremu sindikalian ere, eta Madrilek gutxieneko soldata bakarra inposatzen duela Komisiones Obreras eta UGT sindikatuekin batera. Adierazi dute gainera gutxieneko soldata edozein naziotan funtsezko tresna dela kohesio soziala bermatzeko eta pobreziari aurre egiteko. Eta Nafarroko Volkswageneko zuzendaritzak UGTek eta Komisiones Obrerasek akordio bat sinatu dute 2026ko hitzarmen kolektiboa betetzeko 93 langile kontratu finko izatera pasako dira. Azken asteetan Landabengo lantegian giro arraroa bizi izan da, izan ere zuzendaritzak UGTek eta Komisiones Obrerasek lantegiaren bideragarritasuna arriskuan jarri izana leporatu diete Labi, Elari eta CGTri lan ikuskaritzaren aurkako salaketagatik. Ebazpena aplikatzeari uko egin zioten aldi baderakoak finko bihurtzeari uko eginez eta aurre jubilazioen eta plantillaren gaztetzearen programa bertan bera utzita etorkizunean kaleratzeak egongo zirela mehatxatuz. Derrepentean mehatxu hori kendu egin dute eta errelebo kontratua berriro martxan jarriko dutela adostu dute hitzarmenean. Akordioni esker Volkswagenen markak eskatutako auto gehigarriak barne 262.000 auto ekoitziko ditu eta Skodaren auto elektrikoaren modelo berri bat hasiko dira ekoizten ere. EH Bilduren arabera, Busturialdean egintzen eta Guggenheim Urdaibaiko proiektuak geldieraztea lortu zuen prozesu parte hartzailea praktika eredugarria izan da. Berariazko demokrazian sakontzeko proiektu honen inguruko eztabaidan eta erabakian herritarren parte hartzea ahalbidetu duelako. Hala, alderdi subiranistak zazki Gasteizko Legebiltzarreko osoko bilkuran proposatu du, eredu parte hartzaile hori bera aplikatzea trantsizio energetikoaren eremuko bestelako proiektuetan, klimaren aldeko itun soziala elikatzeko. Itxaso Leon. Amankai Bilalba legebiltzarkideak adierazi duenez herritarrek ulertzen dutenean zergatik hartzen diren erabaki jakin batzuk eta sentitzen dutenean erabaki hoietan parte hartu dutela, zilegitasun demokratikoa areagotzen da, gatazkak murrizten dira eta trantsizio energetikoarekiko konpromiso soziala indartzen da. Eztabaida prozesu horiek erakunden jarduna hobetzen, osatzen eta aberazten dute. Tokiko ezagutza, eguneroko esperientzia eta azterketa tekniko hutsetan askotan agertzen ez den gizarte begirada ematen dute. Gogorarazi du gainera koalizio horrek eskatuta trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legeak agintzen duela eskualde mailan partaidetza prozesuak sustatzea, energia proiektuek zuzenean eragindako herritarren beharrei eta borondateari erantzuten dietela bermatzeko. Ahots horiek txertatzea funtsezkoa da bermatzeko trantsizioa bidezkoa izango dela. Inor atzean utziko ez duela eta kostuak eta onurak modu ekitatiboan banatuko dituela. Bilalbak Lakuako gobernuari aurpegiratu dio prozesu horiek martxan jarri ez izana eta horregatik lege hori ez betetzea leporatu dio. EH Bilduko legebiltzarkidearen arabera horrek gatazkak eta sufrimendua ekarri ditu, plangintza sendo eta bateratu bat falta baita energia berriztagarrien edapenari dagokionez. Plangintza hori egin ezean, zabalpena la ley del oeste estiloan ematen ari da. Lehenengo iristen denak erabakitzen du. Eta horrek, kaos izugarria sortu du. Azerrea eta are okerragoa dena, trantsizio energetikoa lidergo publikorik gabe utzi du. Informazioaren aria. Bi minutu goizeko 8:30 izan daitezen eta nazioartera jo beharra dugu. Bukatu baita, Donald Trumpen gobernuko migrazio polizia operatibo odoltsu eta Portitza Minneapolisen, hauxe izan da balantzea Bildako 4.000 atxilotu baino gehiago, adingabeak tartean eta etengabeko protestak Minnesotako hiriburuan. I have proposed and President Trump has concurred
that this surge operation conclude. Tom Homanek Trumpen administrazioaren mugako poliziaren arduradunak, erabakiaren berri eman du. Oinatzaiz buru, egunon? Egunon peli eta entzule guztia, bai Minneapolisen abian izan dute migrazio operatibo polemikoa itxiko dutela iragarri du entzun duzuen moduan Tom Homanek. Etxe zuriaren eta estatuko gobernuaren arteko tentsioa puntu gorenera iritsi denean hartu du erabakia eta gehiengo demokrata argia duen hiriko herritarren haserrea gora egiten ari denean. Bi izen dira operatibo honetatik oroituko direnak. Rene godekintzailea da bat, urtarrilaren hasierain ere hiltzuelako Aizek tiroz eta Alex Petri erizaina modu berean hilko zuten bi aste beranduago jipoitu izan ondoren. Lian Ramos aurrere ikur bilakatu da hirian 5 urte eskasegin aitarekin batera atxilotu, atxilotzeko zentro batera bidali eta deportatzeko agindua eman zutelako epaile batek bertan bera utzi zuen arte. Eta aipatuko du ere Argentinan berriz, Senatuak Milleiren lan erreforma onartu du, protesta gogorrak izan direlarik kalean. Aurrerantzean, kaleratzeak merkeagoak izango dira, eta unean 12 orduko lanaldiak egiteko aukera egongo da. Aldeko 42 bozka, 30 aurka goi ganberako legegilek 74 indarrean zen lan erregimena bertan bera utzi. Lan erreforma berriak aipatu duzu moduan, kaleratzea merkatuko ditu. Egunean 12 orduko lanaldiak egitea ahalbidetuko du. Ordu ez da, ez ordaintzeko mekanismo batzuk jarriko dira martxan eta esaterako bajak hartzerakoan 150 kobratuko da. Hori da, bazati bat. Prekaritatea erabat legeztatu du Milley. Oposizioa aldiz, proiektuak enpresa handi bakarrik mesede egiten diela eta agendenako langileen baldintzak prekarizatzen dituela kritikatu du. Senatua lan erreforma berriari baliko eman ondoren, lan erreforma diputatuen ganberara pasako da behin betiko onartzeko. Kalean izandako protesten ondorioz gutxienez 15 pertsona zauritu dituzte Argentinako segurtasun indarrek eta 30 lagun atxilotu iturriek adierazi dutenez. Munikeko 2026ko segurtasun konferentzia demokraziek beren burua zalantzan jartzen duten aliantzak berrartzen diren eta boterearen erabilera taularen erdigunera itzultzen den une berean iritsi da. 3 egunez Munik nazioarteko politikaren erakusleio izango da, bermilitarizazioak eta nazioarteko ordenaren igadurak markaturiko garai batean. Suntsitze prozesuan izenburu hori hartu dute Munich Security Report 2026 txostena delakoan Municheko segurtasun konferentzia antolakuntzak argitaratu du eta gaur hasiko da konferentzia Bavariako hirian. 1963an sortu zen gerra hotzaren erdian defentsari buruzko mendebaldeko aliatuen arteko elkarrezketa gune gisa. Gaur egun nazioarteko segurtasun fororik handiena da eta dozenaka estatu buru eta gobernu buru daude. NATO, Europako Batasuneko, Nazio Batuen Erakundeko arduradun, aditu diplomatiko, sektore teknologiko, militarreko ordezkariak daudelako. Eztabaida egune hutsa izatetik ordearatago, konferentziak negozioetarako, bileretako eta azkenaldian munduaren segurtasunaren etorkizuna definitzen duten adierazpenetarako bide ematen du. Horren adibide asko daude, baina Benz estatu batuetako presidente ordeak iaz Europako demokraziaren egoera kritikatuz eta hilabete batzuk geroago gainera etorriko zitzaionaz kontinentze txarrari Europari ohartaraziz egindako hitzaldia horren islagarbia izan zen. Aurtengo txostenaren ebazpen argia da. Egungo testuingurari eta bide emateko printzipioak ez ezik boterea ere behar dela. Europa berrarmatzearen erreferentzia nahi dute indartu dokumentuak Europaren bermilitarizazioa ezinbesteko baldintza dela uste du. Kontinenta zaharra mundu mailan duen posizionamendu geoestrategikoa indartzeko. Eskerrik asko Iñatz, aste buruan. Bai, gero arte. Kirol aria naiz irratian. FIFAk Atletik bere zerrendan sartu du fitxatzeko debekua ezarriaz. Nazioarteko futbol federakuntzak baneaturako kluben zerrendan sartu du Atletik, nazioarteko erakunde honek bere webgunean azaltzen duenez, orain zerrenda horretan dauden taldek jokalari berriak erregistratzea aldi baterako debekua izango dute, hainbat arau hauste direla eta hala nola finantza eztabaidak edo ez betetze erregulatzaileak. Iraia Kanbra, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleak. Talde zuri gorriaren kasuan ez dira zehazten zergatiak, baina
adierazten da asteazken honetan indarrean sartu zen zigorrak 3 fitxaketa denboretan egingo liokela gizonezkoen taldeari eta hori hurrengo 2 udetan eta 2026-27 denboraldiko neguan gertatuko litzateke 2027-28ko negura arte. Garak Bizkaiako klubeko iturriengatik jakin ahal izan duenez, jokalari baten eskubietan desadostasun batek eragin du zerrenda horretan sartzea. Klubak denbora gutxian egoera hau konpontzea espero du eta FIFArekin izandako lehen elkarrizketen ostean arazoari konponbidea ematea erraza eta azkarra izango dela aurre ikusten dute. Bestalde dena prest dago igande honetan F Ligako Atletik eta Realearen arteko derbirako igandean eguerdiko 12etan Lezaman jokatuko duten horgeiagoka bi taldeak testuinguru oso ezberdinetatik datoz. Txuri urdinek jarraitasuna bilatuko dute, zurigorriek berriz garaipena porrot boladaren ostean. Naiz irratiak saio berezia eskainiko du partida jarraitzeko igandeko 11:45 aurrera. Kopan mutien taldeek derbia jokatu eta egun gutxira igande honetan Lezamak beste derbi bat hartuko du. Igande eguerdian nesken Atletiken taldeak Reala jasoko du etxean, favoritorik ez dagoen arren bi taldeak egoera oso ezberdinetatik datoz. Etxekoak porrot bolada batetik datoz eta horri itzulia ematea bilatuko dute. Daniel Agote Atletikeko jokalariak igandean derbia egoera horri buelta emateko lan egingo dutela azpimarratu du. Es con muchísima ilusión, la verdad que lo tomamos con muchas ganas. Vamos a salir con actitud para intentar llevarnos los 3 puntos. Al final es un derbi y siempre es un extra de motivación y para intentar pues propulsar esta mala racha que hemos tenido últimamente. Realak berriz denboraldi onari jarraitutasuna ematea bilatuko du eta horrela ligako 3. postua eskuratzea. Ainhoa Vicente Moraza txuri urdinak Atletiken egoera onena ez den arren tentuz jokatzeko deia egin du. Ez dela nik usteet beraien denboraldi onena izaten ari, baina derbiak beti izaten dira berezi, berdin du klasifikazioan ze posiziotan iristen garen. Nik usteet azkenean etxean partidu ona eta 3 puntuak galditzeko dana emango dutela. Hori horrela igandeko Euskal Derbia jarraitzeko Naiz irratiak saio bereze egingo du 12 laurden gutxitatik aurrera Lezamatik zuzenean. Eta bukatzeko neguko Olinpiar Jokoak Lukas Egibar Raider Donostiarrak ezin izan du Milango Cortina d'Ampezoko snowboardeko border cross modalitateko dominak lortzeko leian egon, final laurdenetan erorikoa izan ostean. Era berean Almaro Romero Donostiarra final 8renetan kanporatu dute. Romero azpimarratu du pozik dagoela egin duen jaitsirarekin baina ez emaitzarekin. Egibarrek ere ez du zorterik izan bere laugarren jokoetan eta ezin izan du final erdietarako sailkatu, hain zuzen ere erasokor agertu denean eta aurkaritako batek bidea itxi eta lurrera joan delako. Erorikoa eragin duen Raiderra kanporatu dute epaiek, baina horrek ere ez dio kontsolamendu gehiegirik eman 2021ko munduko txapeldunari. Hau zeuekin geldituko era, eskarrik asko Ireia, gero arte. Gero arte. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 948-846-500 telefonoan edo 3vbikoitz.talasoterapiazelai.com webgunean. Si algún día sientes esa pena no peito. Niri bizitzan pasau jaten gauzarik txarrena izen da, baina gauza honak ekarri dostez. Azken kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Kulpaz bizi nebazen. Hasieran ez nintzen gai negarra itxeko. Kulpa sentitzen neban, negar ez zinebalakoen. Kulpa sentitzen neban adibidez, sentitzen baneban, behar nebala niretzako momentu bat. Kitkat bat egin behar nebala. Txarto sentitzen nintzen. Eta momenturen baten ja eskatzen ebani mesedez behar dut momentu bat, txarto sentitzen nintzen horregaitxik. Batzuetan nintzen gai beragaz konsulta barrure sartzeko, banek itxelako medikuen pertsona horretan eta arpei horretan zer ikusiko neban. Eta txarto sentitzen nintzen horregaitxipe bai. Gaur egun naz gai, horre kulpa danak, ja, ez do sentitzen kulpatik hori dana. Onartzen dut, bihar izen ebala, alne bana inebala, eta punto.
asteartero 6etan, Naiz irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Gauza asko erakusten dau, gauza positibo asko erakusten dau, olako prozesu batek. Siempre tenga calma. Gertatzen denak gertatu ahala, zuei kontatzeko gaude Naiz irratian. Gertueneko kontuetatik hasi eta mundu zabalera. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12etatik aurrera, informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Informazioaren aria. Aldu zaigu, ostiralko izunetara ere analisi mailaren tenorea eta gaurkoan hemen dauzkagu gurekin Malen Dominguez soziologoa eta Unai Fernandez de Betoño arkitektoa. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon. Ongi altzaudete? Bai, egia esan ostiral gogoz, euritxu, baina behintzat animosa. Eta zu Unai? Ondo nago. Mozorrotzeko prez, ja. Hori horretara jo nahi nuen, ea gogoak dauzkazuen inauteriterako ostiralmea da gaurkoa, ezakit, zuek nola bizituzu inauteriak? Nik egia esan ez dut inoiz zaletasuna handirik izan eta beti eskapu egin dut eskiatzera edo lasai hibernatzera. Eta zugu nahi? Nik 9 urteko alaba bat edukita, mozorrotu beharko gara, pixkate tontoa egin beharko dugu, eta gogoekin. Bueno, Unai, esan dizu talde berekoa gara, nire mozorratzeko intentziotan abil larun batera begira. Baina gaurkoan bestelako kontuak aipatu beharra dauzkagu Espanogik aurren minbiziaren aurkako martxa nordiko solidarioaren 13. edizioa ospatuko baitu, otsailaren 22 Donostian, martxa hori batu egiten zaio ere Estatuko Familien Federazioak minbizia duten adingabe guztientzako etxeko zeinketa aringarri pediatrikoen alde egin duten aldarrikapenarekin. Egun horretan bertan aurtengo aldarrikapen instituzional irakurri eta ezagutaraziko da Aspanogi kide duen haur minbiziaren familien Espainiako Federazioak idatzia. Etxean zaintzea eskubidea da, etxez etxeko zeinketa aringarri pediatrikoen alde lelopean. Martxa solidarioari dagokionez, zinauterietako konpartxa eta karrozekin batez etortzeko hautatu dute egun hori, naiz eta urre kolorea eta urrezko begiztak karrozetan ere ikusial izango diren, sentsibilizatzeko helburuz. Izen emateak otsailaren 19 arte egin daitezke Rock the Sport webgunean. Dortxalak saguesen banatuko dira, goizeko 9 eta erdietatik 10 erdietara. Aurten ere, porrotx eta 500 bat legioko soldadu imperialak ez dira faltako fotokol txiki bat ere antolatuko da hurbiltzen direnentzako. Urte honetako martxa zala Aspanogi elkartearen berri izateko gurekin da Unai Olasagasti, bertako elkarteko komunikazio arduraduna egunon? Kaixo egunon. Etxean zaintzea eskubia da, etxez etxeko zeinketa aringarri pediatrikoen alde izango duzue lelo aurten, zer aldarrikatuko duzue honen bitartez? Gu beti abogatzen dugun, 365 egunetan eta 24 ordutan egon behar dela tratamendu hori, ez? Azkenean da, gurentzako eta familientzako oso garrantzitsua, azken egun horietan, ez, laguntza integro bat edukitzea, eta, albezain oberen pasa izateko aukera ematea familia horiei, ez da. Horre, gaur egun, demagun, kasu honetan, zeintzuk dira? Gipuzkoako datuak, zenbat aurrek behar dute arreta etxean? Hori ezin da,
ezin da, ez da, aurten bi izan dira, baina, bueno, karo, osea, 25ean, bi izan dira, baina aurrekoan 5 izan ziren, eta, bueno, hori, osea, ez dago zenbaki bat zehatza, batzutan, zortzeakin, ez da egoten, baina, bueno, behar denean, hor egotea, ez da kasu honetan, minbiziaren kasuan, ez da izaten oso, ez dakit nola esan. Bai, kopuru altua edo. Hori da, kopuru altua, baina, karo, aurrak dira, eta azkenean, bakizu, guretzako aurrak, beti ez, bihotza aukitzen dizu, eta azkenean familia osoa destrozatu egiten du, ez? Noski. Eta orokorki ere, zenbat umeriala familiari eragiten die minbiziak? Urtean, 30-35 kasu, median hortik dijoa. 28, baina, bueno, hortikan. Gu hartu harreta egin dugu aurten 25ean, 16 harrera berri, baina, bueno, karo beste urte aurrekoetan bai, hartu jarraitu dute, beste batzuk rezidiban, eta, bueno, eta nagusiki ezakit ez ezagutzatik ere, aurrei dagokionez, nolako minbiziek eragiten die edo zeintzuk izaten dire aurra hauen minbiziaren jatorria? Jatorria ezin da jakin. Osea, ezin da jakin. Oraindik ez dakigu minbizia nondik etortzen den. Baina bai dela ohikoena aurretan leuzemia. Galdetzen izuntza askotan minbiziari dagokionez, izaten delako bereziki pertsona helduetan, horre garaian izandako bizitza ohituren poderioz, familiaren poderioz, bestelako mila arrazoiengatikan, aurren, gazteetan hain bizi laburrarekin, noski, zalantzan. Hori da, ez helduetan badaukazu patroi bat, ez? Posible dezuna, aurreko handik ez dute habito txarrik, ez dute denbora eman, orduan, eske ezin da jakin. Bestalde, aspanogiko familien artean, nolako beharrak izaten dira, zaintza etxean jaso ahal izateko? Nolakoak, zesan ez, psikologikoak, ze beharrak izaten dituzte, zer eskatzen duzute zuei? Azkenean aurrak, orain, bueno, eguneko ospitaletik etxera bidaltzen dituztenean, askotan ikastolara adibidez ezin dute jun, bere lagunekin ezin dira egon, eta orduan, bueno, gu saiatzen gara pixkat hori koordinatzen ez ikastolekin, bai ospitalekin, bai ospitaleko irakaslekin, etxera juteko, aukera ematen diegu, eta bueno, hori pixka bat egoera hori amenizatzen, ez dakit nola esan, posible den denean, claro. Eta pixkatzein izaten da, zuen lan egiteko modua, nola hartatzen dituzuen minbizia pairatzen duten aurrak eta familiak? Diagnostikoaren lehen momentuan guri abisatzen gaituzte, ospitaletik, eta gure laguntza eskaintzen diegu. Normalean hartzen dute, baina bai badaude batzuk ez dutela nahi, o beraiek bakarrik pasatu behar dutela, nahi dutela, eta bueno, hori bai ulertzekoa da, ez, familia bakoitzak mundu bat da, hori etortzen zaizu eta golpe bat da, eta ez dakizu nola hartuko dezun, eta bueno, hori, gu lehenengo momentutik amaiera arte, bai sendatzen denean, bai gero rezidi bai iristen denean, o baita eriotza iristen denean, kasu gutxitan baino baita, beti hor gaude, eta bueno, saiatzen gea beraien familien bizitza pixka bat amenagoa egiten, ez? Horre, bestalde, gaur arte, urrez distiratu aurren minbiziaren gandik dinamika izan duzue Gipuzkoako ikastetxetan, nola joan da ekimena? Ondo, 18 ikastetxe apuntatu dira, ia 7.000 ikasle, eta alde hortatik oso ondo, gero bai batzuk berandu iritsi direlako, azkenean ez dituzte bere tatuaiak jaso, baino beraiek klasetan eta tailerretan eta egin dituzte bai urrezko lazoak eta oso pozik, hori esan oso pozik, egin jarriko gea martxean bidetxo bat egiteko, argazki guztiekin, pila bat dia, oso pozik. Eta horre, lanketa hori egiterako garaian zeintzuk izaten dire aurren zalantzak edo komentarioak? Denetarik. Badaude batzuk pixkate, eta gaina adinaren arabera galderak oso desberdinak dira. Normalean aur txikiak, esatute,
¿y se va a morir? Osea, holako galderak esate dituzte, ez? Pixkat, 17 o incluso 30 urteko pertsona batek inoiz ez dizula galdera hori egingo, eta ez dugu pentsatzen hori txarra dela, Osea, tabu hori bai galdeketak egitea, ne ustez, gure ustez, oso garrantzitsua da. Ez bai da minbizia eriotzarekin bat beti. Horre bestaldere, aipatu edo nabarmendu duzu empatian elkar laguntza eta elkartasuna sustatzen dela, gizartean nolako mailan topatzen dituzue balioek gaur egun? Solidaritate mailan esatezu. Empatia, elkartasuna eta elkar laguntza. Oso ona, guk kejarik. Gipuzkoa da oso probintzi solidarioa. Herrialde guztietan baiezko ematen digute beti, osea, ez daukagu, enkantauz. Horre baitare, minbizia igaro duten aurrek ere, jarraitzen dute, askotan harremanetan aspanogirekin, baina ez dakit, pertsona hauek arazoak izaten dituzte, denborarek poderioz, horra, aipatzen da, anzturaren legea, aseguruak lortzeko, edota bankuekin transakzioak egiteko, honen berri ematen dizuete? Bai, orain dela 2 urte, egun ontako leloa hori izan zen, parakita, no esaten da, bigarren mailako sekuela horiek ez zure prospektu medikuan edo azaltzea, osea, ez dezula entregatu behar gauza horiek, minbizia eduki dezula, eta hori bestela, gauza horiek gertatzen dira, la pixkata aseguradorak, o pixuak saltzean, horrelakoetan, batzutan ez dizutela aukerarik ematen, bertan sartzeko. El derecho al olvido, esaten da. Bai. Bestalde, jakine dugu, nolako izango da, aurtengo ipar martxa? Espero dugu lehen urtekoa superatzea, lehen urtean 800 pertsona egon ginean, 1000 egizten gehan, ez dakit, baina bueno, hori da gure geroz eta gente gehiago azkenean ikusgarritasun gehiago. Eta hor baitare, bada, esanguratsua porrotxen laguntza edo eta gerezien dinamika, honek zenbateko eragina daukazuengan? Porrotxena esatezu? Bai. Ikaragarria, porrotxek jende asko mugitzen da, eta porrotxen izena porrotx gainea da kolaboratzaile betikoa, beti etortzen da, gustora, oso ondo pasatzen dugu berarekin gainea, eta jende asko mugitzen du, noski bai. Baina, bueno, porrotx da, aparte, visibilitatearen aparte, da, irrifarrak atatzeitu, hori dago behar duguna. Irrifarreak, ondo pasa, eta, bueno, eta pixkat aztu, zure familia horien rutina aizto horretaz, elementu guztioekin geldituko era, eta heltzen zareten 1000 laguneko martxara, Unai Ola Sagasti, 1000 esker gurean izateatik. Ere, 1000 eskertu dahi. 10 minutu gelditzen zaizkigu izeko beratziak izan daitezen, eta ez dakit, neko nuke jakinea ze impresio zuen, edo zer nabarmenduko zenuten, malen? Bueno, aurren minbizia oso kontu sensiblea da, eta nik uste inguruan horrelako aurrik ez daukagunok ere ikutzen gaituela, nik uste. Sentsibilizaziorako oso tresna, polita, ez? Gazio gozoa esango dut, baina igande honetako martxak horretarako balio du, eta bai, nik uste dut gaixotasuna bera ospitaletik ateratze hori, eta ez da, aipatzen zuen bezala berak, oso garrantzitsua dela, eta bai aurraren eta familiaren bizi kalitatea, alik eta hoberen, ez gelditzeko ospitaleko testu ingurura isolatuta, eta pixka bat eguneroko bizitzatik alik eta lotura, bai lagunekiko loturak, familiarekin, eskola, nik uste guzti horrek, berak esaten zuen bezala, oso lagungarria dela, eta aurren eta bai familien bizitzetarako seguraski prozesu horretan lagungarri izango dela. Eta gero bestalde, Aspanogik egiten duen lana benetan txalogarria iruditzen zait, egoera zaurgarrienean dagoen pertsona bat horrela laguntzea eta eskaintzea, eta iruditzen zait benetan oso jarduera soziala eta oso txalogarria dela. Unai?
Bai, bueno, ze garrantzitsua den halako palo bat jasotzen duenean familia batek, elkarte bat egotea ja antolatuta, pixkate babesa emango dizuna, ezta? Nik uste, oso eskertzekoa izan behar dela. Nik ezagutu nuen pixka bat duela pare bat urte nintzelako baskari benefiko batean, ez Aspanogirena, baina bai Aspanafoarena, Arabako elkartearena, eta bertan ezagutu nuen pixka bat proiektua, zer nolako, ekitaldiak egiten dituzten, baita ere aizialdi zera denboran, familia hoiekin, eta, nik uste oso garrantzitsua dela, eta kasu honetan ere azpimarratzea, garrantzitsua dela, ez bakarrik, irrifarre bat ateratzea, hori oso garrantzitsua izanik ere, Unaik esan duen bezala, baita ere aldarrikapenak modu kolektiboan bideratzea, ez da kasu honetan, zaintza paliatiboak ere etxean eman alizateko aukera hori aldarrikatzea, eta zentzu horretan, nik uste, oso beharrezkoa dela Aspanogik eta beste elkarte hauek egiten duten lana, egoera gogor horretan, talde babesa eskaintzeko. Gero, aski esanguratsua ere bada, halako bizi egoera bat igaro ostean, hau gaindituta, arazoak, hipoteka baterako, autoa erosteko, aseguruetarako, ez dakit, duela 2 urte egin zuten aldarrikapena dela, horretarazi digu Aspanogi, baina esan daitek ere, nolako den gizartea, nolako den mundua, halako egoera batean, orainikan denboraren poderioz beste kolpe bat ematen izutela, eta beste pertsonen eraginez, unai. Bai, batzutan hitz egiten dugu estatu batuetan hipoteketan jartzen zituzten marra gorri batzuez, ez da, pixka bat arrazakeria bultzatzen, eta nola hipoteka garestiagoak jartzen zituzten auzo zehaz batzuetan, baina hemen ere ikusi entzun dugun bezala, Unai Olasagastik kontatu digun bezala, hipoteka batzuetan, halako arazo mediko larriak izan badituzu, segurazki hipotekak garestiagoak izango dira, eta zentzu horretan ikustete ahanzturarako eskubide hori, ezinbestekoa dela lortzea, ez da, hipoteketan, bestelako aseguruetan, eta nik uste, erakusten duela oso ondo zer nolako gizartean txertatuta gauden. Bai, ni ere oso guztiz ados nago, eta iruditzen zait, duela 2 urte aldarrikatu zen bezala, urtero mahai gainean jartzeko gai bat dela, aurra zeranean, bizitza oso daukazu aurretik, eta motxila horrekin nahikoa daukazu zure, oroimenekin, trauma suposatu aldi izan dizun trauma guzti horrekin, eta gainera, jendartean oztopo horiek aurkitzea, ez da bat ere justua, eta aldatu beharko litzateke hori. Eta, Unaik aipatzen zuen bezala, hipoteken kasuan, eta, ez dakit, piztinara botako naiz, baina seguraski lana bilatzeko momentuan, bizitzan, heldu aroan egin behar dituzun pausu garrantzitsu guztietan, seguraski muga oso antzekoak biziko dituzte, eta, ez da bat ere justua egoera horietan egon behar izatea ez beraiek, eta ez beraien familiak, eta Aspanogik egin dezaken bide hori urratuz, nik uste dut igandeaeko martxa hori bezalako batek aprobetxatu behar duela hori zabaltzeko, eta hori ez dakienak ere horren berri izateko ekimen hauen bitartez. Gogora, ekarriko dugu, ipar martxa burutuko dela, otsailaren 22an, igandean, 1000 lagun biltzeko helburuarekin, 800 pertsona izan ostean, 12etan elkartuko dira, eta urte honetako manifestua irakurriko dute, eta baitare, Donostiako ospitale kanpoan den gerezionduan, baita, pirata guztien aldeko omenaldia egingo dute, aurten, 2025 urtean hil diren aur nerabei omenaldia egingo diote, Gipuzkoan 15 aur nerabe hil baitira 2025 urtean minbiziaren ondoriz. 2 minutu eta goizeko 9 izango dira. Informazioaren aria, naiz irratian. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak
Naiz Irratian. Kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz Irratian euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Rekondok gidatuta, kontatzera noazu, Naiz Irratian. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9 dira giza eskubideen behatokiak Nazio Batuen erakundera eraman du Iratxe Sortzabalen tortura kasu. Espainiako auzitegiak tortura salaketak berriro irekitzari uko egin ostean giza eskubideen behatokiak emakumearen aurkako bereizkeria mota guztiak ezabatzeko konbentziori eskatu dio, tortura delituaren preskriba ezintasuna bete behar gisa jaso dadila. Lander Martínez, egunon. Egunon Pelle eta egunon entzuleok. Nazio Batuen erakundeko emakumearen aurkako diskriminazioa ezabatzeko komiteak eskaera bat jaso du behatokiaren aldetik tortura delituaren preskriba ezintasuna nazioarteko bete behar eta konpromiso gisa beraria zaitor dadin eta estatuek bete dezaten eta ez dadin erabili delitu gileengan zigor gabetasuna albidetzen duen argudio gisa. Iratxe Sortzabalekin gertatutakoaren aritik datorrekimena, Auzitegi Nazionalak absolbitu egin zuen euskal presoa eta Guardia Zibilak 2001ko martxoan atxilotu zutenean tratuan kerrak eman zizkiola onartu zuen. Zurtziazko denbora itxaron ondoren behatokiak bere tortura salaketa berriro irekitzeko demanda aurkeztu zuen, absoluzioarekin bat etorriz. Izan ere, bere garaian Auzitegi Nazionaleko 13. epaitegiak salaketa hori izapidetu zuen atxilotu zuen Guardia Zibilen aurka, baina artxibatu egin zuen ia ikerketarik egin gabe. Espainiar Estatuko Justiziari egindako torturengatiko salaketa berriak ebazpena jasotzen duen bitartean, behatokiak beste pauso bat eman du eta Nazio Batuen erakundeko zedabera eraman du Sortzabalen kasua. Eta gunaren nondik norako guztiak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pei, egunon entzuleok, gaurkoan politika kontuetan, Ana Oio kontseilariak bigarren bizikidetza planaren berri emango du ostiral honetan. Bestalde, UPN-eko kontseiluak hautagaia bozkatuko du, Kristina Ibarrola litzatekelarik favoritoa, eta Lakuak aholku sarearen balantze askeniko du prentsaurreko batean. Euskal Trenbide sareak jarduera bat aurkeztuko du bestalde Lutxanako geltokian, Barakaldon, Kabezonde Txauri elkarteak kontzentrazioa egingo du industria eta ingurumen departamentuen aurrean, gainera, Aritu Etxebizitza Sindikatua, Gazkalo, Sos, Arrazakeria, Iruñerriko Etxebizitza Sindikatu Sozialista, La Igualdad, PH Berriozar eta Zentrolasa, Iruñan elkartuko dira agerraldi batean, udalak kale egoeran utzi duen familiaren berri emateko eta horren salaketa egiteko. Donostian ere kaleratzeak estopek elkarretaratzea egingo du, PP Vox Junts blokeoaren aurka, Zaballako presoaren heriotza salatzeko ere kontzentrazio bat izango da gaur eguerdiko 12 eta ipatu behar dugu ere Tuborre Unidoseko langileak Lakuarekin elkartuko direla. Kiroletan besteak beste Osasuna Eltzeren aurka gaueko 9 neguko joko olimpikoak ere jarraituko ditugu. Saskibaloian Baskoniak Monako parez pare, eskubaloian Bidasoa Puente Genilen aurka eta eskupilotan Artola eta Inbaz Zabala eta Martijaren aurrean. Kulturaren inguruko aurreikuspenekin amaituko dugu ostiral honetan Landscape Together bitartekaritza kulturalaren emaitzaren aurkezpena egingo dute Txillidalekun eta egunotan bezala Berlinale jarraituko du naizek. Badia, beraz, eskarrik asko Itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan, une honetan Lander badugu nabarmentzako jazoeraren bat?
Atzeko dugu autopilaketak izan direla Bizkaia 30 errepideko 15. kilometroan sondikan, Barakaldora noranzkoan istripua amaitu daia da, matxuradutako ibilgailua bidetik kendu dute eta autopilaketak gutxituz doaz. Ados, eguraldiaren xetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldiak nabarmen xamar okerrera egingo du ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta egun sentian sartuko den fronte batek eurigiroa ekarriko du. Fronte beroa izango da eta honekin zaparradak arinak izango dira, baina nahiko sarri botako du eta goiza busti xamarra izango da lurralde osoan. Aldiz eguerditik aurrera egoera ezegonkortu egingo da, goietan aire hotza sartzen joango da eta orduan zaparradak ugaritu egingo dira eta indarra hartuko dute. Euria gehien bat Kantauri Arixuri aldean botako du eta gainera azken orduetan ez da baztertzen bertan ekaitza jota zaparrada handi xamarra botatzea bereziki ipar ekialdean. Hego isuri aldean euri gutxiago botako du, baina bertan ere zaparrada politak eroriko dira. Haizeak goizean hego mendebaldetik arro xamar joko du, eguerditik aurrera ipar mendebaldera egingo du, temperatura minimoak eta maksimoak beherako bideari utziko diete, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri Arixuri aldean 10 eta 14 gradu bitartean eta hego isurian 8 eta 11 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa aldean neurtuko dira eta altuenak kostaldean eta goietan aire hotzara sartzarekin batera eta temperaturak behera egitearekin batera azken orduetan elurra 1000 metrotan kokatuko da. Informazioaren aria. Etxean ordena gustatzen zaizu, Alkainen neurrira egindako armairuak diseinatzen ditugu. Nahi duzun irekiera motarekin kolore eta material desberdinetan. Eta jantzigelak ere egiten ditugu. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Dena bere lekuan egon dadin eta zure armairuetan ahalik eta erosotasun, funtzionaltasun eta estilo handienaz goza dezazun. Bai, Alkainen! Inauteriak, nor da nor. Momotxorroak. Altsasuko inauteriak goia jotzen du astearte arratsean. Gerra garaian galdu ziren inauteriak. Altsasu orduan askoz txikiagoa zen, gaurkoarekin konparatuta. Franco hil ondorenean berreskuratu zituzten, bai eta eraberritu ere, pertsonaia berriak sortuz. Izaera erritualizatua ikuskizun garaikide baten elementuekin. Europako beste herrialde batzuetan jasotzen da altsasun irudikatzen den ereintzaren estena. Bi mozorrok uztarrira loturik tiratzen dute goldea, idi parea bailiran. Herri inauterik gisa ezagutzen direnen adibide ederra da altsasukoa. Landa eremurari erreferentzia egiten diona, denboraz kanpokoa bailitzan. Etengabe moldatzen ari den inauteri bat da ere. Odolaren erritua deiturikoan adibidez, momotxorroak mantal zuria odolez blaitzen duten unea, mozorro eta ikusleen arteko banaketa markatzeko baliatzen ari dazken urteotan. Eta ez da harritzekoa, inauteriak duen erakarpena ikusirik jende uholdea hurbiltzen baita bertara. Itxura beldurgarria dute momotxorroek. Ardilarrua bizkarrean, urritzezko saski handi batekin tamainaz nabarmen handitzen dira. Saskiari loturik, bi behi adar mardul. Aurpegia estaliz, uztarrien ibiltzeko kopetekoa edo berau gogorarazten duten ile edo artile ariak. Besoak odoletan bustirik, mantal zuria odoleztaturik, sarde askutan, oinezko eta ibilgailuak xaxatzen ibiltzen dira Altsasuko kaleetan. Landa eremuan lanerako ohikoak izan diren maoizko galtza eta abarkek salatzen dute mozorroaren azpian gizakia dagoela. Inauteri gehientsuenetan gerta moduan mozorro gehiago hartzen dute parte Altsasuko inauterietan. Juan Tramposoak, ziripoten gisako mozorra hondikote eta baldarrak, maskaritak eta sorginak. Akerraren figura, akelarrean irudikapen eta guzti. Aurpegi estaltzeaz ezagutzeko moduan arautzat jo daiteke hemen. Momotxorro dantza zaratatxu bezain hipnotikoa,
ilun dagoela plazako kioskuaren inguruan bueltaka hasten direnean. Amaitutakoan, maskarak kentzen dituzte denek batera. Aurpegi zikindu eta izerdituetan postasuna agerikoa da. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Media Bask eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 9:00 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoñorekin, eta aipatu dugu goiz honetan zehar hainbatetan Karmele Tubilla Santurtziko alkateak dimisioa eman duela, ohar baten bitartez jakinarazi du arrazoi pertsonal, familiarrak eta politikoak daudela, eta hori bai esango dugu, zehazki, izan zirela aferak eta zalapartak atzokoan Santurtziko udalean bertan ikerketa batzordea sortu bai dute, dimisioa aurkeztu zuen zinegotzi batek udaltzain karguetarako ea azterketa filtratu zuen ala ez ikertzeko, ikerketa batzorde hori hastear zela aurkeztu zuen Karmele Tubillak Santurtziko alkate jeltzaleak dimisioa. Honi buruzko xehetasun guztiak jasoko ditugu Belategi. Erabaki familiarrak eta pertsonalak beretzat gordetzen dituela adierazi ostean, Tubillak esan du ziur dagoela une honetan gainerako alderdi politikoak bere jarduna Eusko Alderdi Jeltzaleak Santurtzen duen irudiari kalte egiteko erabiltzen ari direla. Eta gaineratu du ezin duela hori gertatzen utzi, bere alderdiaren siglekin duen konpromisoa erabatekoa baita. Tubillak dio beti jokatu duela zorrotz eta eredugarri udalaren interesen alde. Akatsak egin dituela dio, baina alkate postua utzi duela santurtziarren bizitza hobetzeko alduen guztia egin duenaren lasaitasunarekin. Lortu duela uste du eta gaur egun herri hobe batean bizi direla guztiak. Duela gutxi Sonia López segurtasuneko zinegotzi eta alderdikidea baztertu zuen Tubillak udaltzaingoaren ofizialorde postu baterako azterketa ustez harreman sentimentala zuen hautagai bati filtratu ziolako. Tubillak Lópezen errugabetasun presuntzioa babesteko eskatu eta inolako irregulartasunik ez zutela antzeman adieraziarren, azkenean Santurtziko udalak lan eskaintza publikoa kautela zeten zuen oposizio prozesuan gertatutakoa argitzeko. Hain zuzen ere, ostegun honetarako zegoen programatuta filtrazio hori ikertzeko batzordean kargugabetutako zinegotziaren parte hartzea. Santurtziko Bizkaiko udal garrantzitsuenetako bat da, 5. biztanleriari dagokionez, 45.000 biztanle ingururekin. Krisi hau eaiota getxon jasaten ari denari gehitu bertzaio 61 jauregitxoaren eskandalua dela eta. Gainera, udal hauteskundetatik urtebete ingurura alderdiak Donostiako alkatea ere ordezkatu du, antza, inkestek Eneko Goiari emandako datu txarren ondorioz. Santurtziko eaiotak beste ohar batean Santurtzirekin egindako lana, konpromisoa eta eskuzabaltasuna eskertu dizkio Tubillari. Neure esker ona adirazi nahi dut bihotzez. Inigo Ansola, Bizkai Buru Batzarreko presidenteak ere publikoki eskertu du Tubillaren eskuzabaltasuna eta esan du bere dimisioak ez zuela inolako zerikusirik filtrazioaren eskandaluarekin. Ez bildurrik ez zelangoi, hemen erabaki bat egonda eta erabaki horren aurrien beste erabaki batzuk hartu biko dira, eta ikusiko dugu horretarako egoten dien negoziaketak eta alkarrizketak. PSek eurekin gobernagarritasun akordio bat duela gogora ekarri badu ere, udala zuzendu behar duen pertsonaren inguruan ez du izenik aipatu Ansolak eta hemendik aurrera negoziatu beharko dutela aurreratu du. Asteko, jakin nahi dut, asteko lehenbiziko balantze bat zer iruditzen zaizu gertatutako Unai?
Bueno, ni pizkat harrituta nago EAJ jokatzen ari den kartarekin, ezta? Karta hori deitzen da biktimismoa. Eta da, duela gutxi ere Getxon jokatu duen berdina, ez? Getxon 3 zinegotzik utzi zuten haien kargoa, bueno, komentatu genituen kontuengatik, pizkat prekauzioz edo, baina EAJaren salaketa izan da, oposizioaren jokaera nolakoa izaten ari den, eta hemen Santurtziren kasuan ere, zinegotzi bat kendu behar izan zuten kargutik, eta orain alkateak dimititzen du, kasualidadez ikerketa batzorde hori hasi baino lehen, eta berriz ere biktimismoaren karta jokatzen ari dira, ezta? Esan ez, ze gaizki portatzen ari den oposizioa, ni pizkat harrituta nago jokaera horrekin, eta benetan uste dut humiltasun gehiagorekin jokatu beharko luketela, bueno, nahiko kontu larriak daudelako tartean, eta dimisio eta cese hauek ez direlako eman besterik gabe oposizio lana egiten duelako, baizik eta horre zantzuak baino gehiago daudelako, bueno, boterea erabili dela, kasu batean ondare zen eraikin bat botatzeko eta bertan etxe batzuk egiteko, zinegotzi batzuentzat, eta beste kasu honetan, bueno, udaltzain postu bat lortzeko kasuarekin lotuta, ezta? Orduan ikuste hori izango zela nire partetik lehen balantzea, biak Getxo zein Santurtzi oso udalerria handiak dira, oso biztanletsuak, garrantzitsuak dira, bueno, politikaren aldetik kuantitatiboki ere, eta nik uste eskatu behar zaiela gobernuan daudenei pulkritude, gardentasun guztia eta interes orokorrari jarraitzea. Vale. Nik ere unairen diagnostikoarekin, bueno, bat egiten dut, iruditzen zait, dimisioa beti da aukera bat, ez? Bueno, beti da aukera bat, esan nahi dutena da, gaindituta sentitzen zeran momentu horretan, bueno, aterabide posible bat da, baina iruditzen zait erreztasun handiarekin erabiltzen den karta bat dela, unaik esaten zuen bezala, eta bueno, nik uste seriotasun falta bat ere ematen diola, bueno, alkate edo zinegotzi karguari. Nik uste fokoa ez dela jarri behar bestek eragiten duten presio horretan, nik uste dut horretara, bueno, politikari bat ohituta egon behar dela, edo eduki behar dituela gaitasunak presio hoiei aurre egin, edo erantzun, eta benetan jakinda ez derrokerrik ez dela egin, hori justifikatu, eta bueno, zure irudia garbitzeko moduren batean. Orduan, bueno, Getxo, Santurtzi, pixkat hor gertatzen ari den guzti horrek, bueno, lidergo ahultasun bat erakutsi dezake, edo biktimismo orako joera, urrengo hauteskundei begirako, bueno, posizio erosoago batean kokatzea, baina pena da, gobernagarritasunaren aldetik, berez koalizio gobernu bat izan arren, bueno, ez dakit, bizitzan egoerei aurre egin eta benetan konpontzeko bidea eskaini baino, dimisiora jotzeak, nire ustez oso irudi txarra ematen du. Hor, bada, testu inguru politiko hori, horre zer gertatzen den, Getxoren alderaketa, Euskal Herri mailan ere zer nolako ondoriak dauzkan, baina gogora ekarriko dugu dimisio hau, Karmele Tubilaren dimisio etorri zela Sonia López zinegotzi izandakoak, udaltzainen kasu honetanko ikerketa batzordean parte hartu aurretik, eta bertan, zehazki, Sonia López zinegotzi hoiak, kontu aski esanguratsuak aipatu zituen, ze esan zuen batetik presio politikoak izan zituela, perfil zehatz batzuk sustatzeko, horre kargu igoera horretan, perfil horiek Eusko Alderdi Jeltzalearekiko gertukoak zirela, eta bestalde aipatzen duena da ere, berak egindako guztiak jakinaren gainean zeudela, bai
alkateren partetik eta baita ere Santurtziko udaltzainaren buruzagiaren partetik esaten du baita ere eskaera edo presioien menpezelarikan dimisioa aurkeztu nahi izan zuela, berak esaten du arrazoi pertsonalen gatikan ezkutatu nahi zuela dimisio eskaera hori eta 3 alditan burutu zuela dimisio eskaera hori eta ustezko balizko filtrazioari dagokionez azaldu duena da Santurtziko udaltzainen zinegotziak hainbat galdera bidali zizkiola, bera izan zela hor galdera hoien babesa hautsi zuena eta zertarako galdera horiek itzultzeko, euskaratzeko galdera horiek hori ere deigarria da eta aipatzen duena da, noski pixkat ere zentzu bizarroa ere baduena da, hor aipatzen zuten zinegotzi honek hautagaietako batekin harreman pertsonalen bat ote zuen eta berak hori iradoki du, ez du baieztatu, baina baieztatu duena da, horre jo puntuan izan den agente hori sindikalista dela eta helburutzat zela sindikalista zenean, ez ezala azterketa horretan nota txukunik izan edo eta azkenean 4. postuan gelditu zela gizon hau eta zehazki Sonia Lópezek ere zalantza jarri du, ea nolatan gelditu ziren aurrerago beste 3 hautagai. Zakit, honi buruz ikerketa batzordeko xetasun hauei buruz, Malen Zara esango zenuke. Neri egia esan oposaketara ateratzen diren postuen inguruan horrelako trikimailu saiakerak, iruditzen zait, harrigarria dela, benetan garbitasuna eskatzen denean, eta EAJak ere hori aldarrikatzen duenean, gero oso lekuz kanpokoa, eta eske pelikula bat ematen du, niri iruditzen zait oso harrigarria, baina gero pixkat markoa haunditzean, osakidetzan egon diren kontuak, oposaketen harira, orain ertzantzan psikoteknikoa zorrotzegia izan otez delakoan, orain pixka bat rebajatu dute maila, eta horren ondorioz, hautagaien portzentai asko zaundiago batek gainditu ditu oposaketak, zakit, iruditzen zait, horre oposaketen bueltan dauden horrelako, ez dakit, oinarriekiko ardura falta edo, ezin dela onartu eta lanpostu batera sartzeko baldintzak denentzat berdinak izan behar direla. Harreman pertsonala izan edo ez izan, edo hori bigarren plano batean gelditu behar da. Unai, zuk zer diozu? Nik uste, bi kasu hauetan, Getxokoan eta Santurtzikoan, bien fondoan dagoen gaia da, batzuk badirudi zantzuak daudela boterea erabili dutela, haien mesede partikularrerako, ez da? Kasu batean, lujuzko etxe bat lortzeko, babestuta zegoen eraikin batean, eta beste kasu honetan, nik ez dakit orain kontatu desuna, niri ere pelikula hitza etorri zait burura Maleni bezala, badirudi beste mesede partikular bat lortzeko filtratu egin zirela parte teorikoaren ope horren galderak, ezta? Eta zentzu horretan hori onartezina da, eta horre nik uste, ardurak depuratu egin behar direla, eta biktimismoaren paper hau Inigo Anzola oso ondo jokatu zuen atzo kameren aurrean, nik uste onartezina dela, ezta? Nik uste ardurak hartu behar direla, hor zesatu egin bazen zinegotzi bat, imaginatzen dut zeozer egongo dela atzean, eta kasu honetan, nik uste dimisioa eman duela alkateak ezin duelako gehiago. Dagoelako oso egoera ahulean, gogoratu behar dugu Santurtzin EAJak ez duela PSR-ekin koalizioan agintzen, baizik eta minorian agintzen duela, eta zentzu horretan imaginatzen dut oposizioa bere lana egiten ari dela udalerri horretan, eta badela garaia behar bada beste gobernantza eredu bat ezartzeko.
Ikusiko dugu, zer gertatzen den, alkate aldaketa egon beharko du, eta ikerketa batzorde horrek ere, lanean jarraituko duelako. Goizeko 9 eta 22 dira. Guztiz bestelako kontuak ere ondorengo minutuetan. Urtea, igaro da, Joserra Bengoetxea eta bere taldeak EHUko errektoretza taldea hartu zuela. Denbora tarte honen balantzea egingo dugu goiz honetan. Joserra Bengoetxea EHUko errektorea da, Naiz Irratiko estudioetan. Egunon, Joserra. Egunon entzule guztiak. Nolako balantzea egingo zenuke urte honetako jardunaz? Oso intensoa izan da, gorabera batzuk izan dira, batzuk espero zirenak, beste batzuen dimentsioa ez gendu inolaz ere espero, eta beste batzuk erabateko ez ustekoak. Demagun azkenarekin hasteko inork ezin zuen iragarri apilaren 28an halako itzaltze bat egongo zela, eta horri aurre egin behar zaio, eta da, espero ez duzun zerbait. Horrelako batzuk ez tamainan hain alakoak, baina batzuk izan dira. Gero espero genuen, baina dimentsioa ez ginen behar bada jabetzen, OPEak izango zuen eragina, OPEarekin gure langilegoaren eren bat mugitu eginda eta aldatu du bere postua, eta horrek ekarri du zailtasun asko kudeaketa mailan eta atzeratu egin ditu prozeso batzuk. Baina bestalde guk genituen puntu batzuk batzuei heldu egin diegu, eta programan eskakizun nabarmenak zirenak hasi gara erantzuten, esate baterako ordezko irakasleen jardunaldi osoan kontratatu alizatea, eta hori esango nuke izarra bezala, baina baita ere hasiak dira obrak segurtasunari begira Leioako kampusean, eta proiektu asko daukagu ja martxan gure programa betetze aldera, ez? Aipatuko ditugu zehaztasunez geroxago, baina batetik uka ezina da mediatikoki son handiena izan duen elementua izan dela, aurrekontuen bueltan sortu zen eztabaida hori, Eusko Jaurlaritzaren partetik jasotzen den finantzak eta handitza eskatu zela. Aldarrikapen hau, eztabaidaren ostean hilabete batzuk pasata, ze puntutan gelditu da? Bai, gure, hau da, beste gauza bat heldu dioguna orain arte egin ez zana, eta da, hain zuzen ere, gure premiak eta beharrak ondo diagnostikatzea, ondo zerrendatzea, zeintzuk beharrak dauzkan Euskal Herriko Unibertsitateak, eta horri ekin genion, txosten sendo eta potolo bat landu genuen, eta horretan oinarritu gara, hain zuzen ere, gure estrategia lantzeko. Behar horiek, kopuru bat edo kalkulatzen genuen, eta horrek suposatzen zuen aurrikusita zegoen aurrekontua, baino askoz ere kopuru handiagoa, hori izan kaleratu genuena, eta horrekin gure eskakizunak batez ere etorkizunari begira, diagnostiko horretan sortzen diren beharrak atenditu beharra, ez? Premio horiek atenditu beharra. Eta horretan gaude, aurrera begira, uste dut marko bat sortzen duela, horren inguruan negoziatzen hasteko hainbat puntu, lehen aipatu ditugu, esate bateako infrastrukturak, gure eraikinak, baina baita ere oso beharrezkoa den digitalizazio orokorra, edo pertsonak atenditzeko beharra, baita ere soldata arrakala batzuk atenditu alizateko, edo konpondu alizateko, eta arreta integralerako zerbitzuak, pertsonal teknikoaren falta kasu askotan, eta hortik digoa. Hor, 2026 urteko aurrekonturako diru kantitate gehigarri bat eskatu zenioten Eusko Jaurlaritzari. Igoera hori eskatutakoa beteko ez delarik, utxuneak izango dira Euskal Herriko Unibertsitatean 2026an? Hori auditoria egiten denean argiago ikusiko dugu, guk orain egiten duguna da hori hartu markotzat eta horrekin negoziatzen jarraitu eta
gure borondatea hain zuzen ere da hori konpontzen joatea eta adostasunetara heltzea Jaurlaritzarekin. Perez Iglesiasen kexetako, sailburuaren kexetako bat izan zen, egoeraren berri eman zela, Eusko Jaurlaritza aurrekontuen berri ematen ari zenean legebiltzarrean, ez dakit ikusita kexa hori 2027 urteko eskaera aurrekontuari dagokionez hasiek zarete pentsatzen? Bai, hasia gara, baita ere lehen esan bezala, diagnostiko horretan oinarrituta gure beharrak eta premiak ondo zerrendatuta dauzkagunez, aurrera begira negoziatzen jartzeko eta adostasunetara heltzeko asmoarekin. Hor, bestalde, unibertsitateen legean, hor jasoa dago, barne produktu gordinaren 0,1 unibertsitatetara bideratu behar dela, hau bete gabe gelditzen da, ezakit zer gertatzen da, ze zentzu dauka legean hau jaso izana gero hor airean gelditzen bada. Hau da unibertsitate sistemaren lege organikoak ezartzen du jomuga bezala edo desideratun bat bezala 2030erako lortu beharko zela unibertsitateen ematen zaien aurrekontua edo finantzazioa barne produktu gordinaren 1% parekoa izatea, ez? Horrek jartzen du horrelako helburu bat, eta hori izan daiteke modu bat kalkulatzeko finantzazioa, ez? Guk hori jakinda helburu luze bat dela 2030-2031erako, guk gehiago edo nahiago izan dugu zentratzea zeintzuk diren gure premiak, eta hoiei erantzutea eta atenditzea, hori izan da gure eskema, ez? Eta uste dut horrek sistema seguruago batera eramaten gaituela, zeren losurekin 1% bai, baina zertarako, zertan dedikatzeko. Orduan guk pentsatu izan dugu adostasuna errezago izan daitekela jakitea edo jakinda zertara joango den behar hori, finantziazio behar hori. Eta hori izan da gure eskema, eta horretarako landu genuen gure diagnostikoa, premien diagnostikoa. Enplegu afera ere izan da, landutako kontuetako bat, eta horre duela hainbat urte izan genituen horre gatazkak ordezkoekin, gurean ere izan ziren, eta hor, aipatzen zen argudietako bat ere bazen unibertsitate legearen bitartez, langile hauei ezin zitzaiela, ordezkoi ezin zitzaiela jardunaldi osoa eskaini. Zer egin duzu profesional hauen egoera konpontzeko? Guk beste interpretazio bat egin dugu legearena, pentsatzen dugu guztiz onartzen duela xedapenaren tekstualitatea, testuak, eta ikusita zein den lege horren xedea, interpretazio zabalago bat egin dugu, nahi baduzu teknikoki aztertzeko legeak dio ordezkoak kontratatzen direla batez ere dozentziarako. Eta orduan, printzipioz ezin duzu ordezko bat kontratatu kudeaketa egiteko edo ikerketa egiteko. Baina guk pentsatzen dugu posible dela dozentziari begira osatzea jardunaldi oso bat. Nahiko klaseak pilatuta, mugak gainditu gabe, egin dezakezu ikerketa lotuta baldin badago dozentziarekin, irakaskuntzarekin, egin dezakezu kudeaketa lotuta baldin badago irakaskuntzarekin, eta horrela justifikatu daiteke jardunaldi oso bat. Horra posible izan da azkena. Uste dut, baietz. Hortxe ari gara kontratatzen jardunaldi osoan, eta hasieran zalantzaren bat egon zan sindikaturen batetik, baina azkenian argitu eginda, eta adostasun oso zabala lortu du. Kanpaina giroan ere, asko aldarrikatu zen digitalizazioa, plataformen bateratzea eta gaurkotzea. Goiz honetan, gaurren sartu naiz, eta ikusut, kolore laranja dagoela, hor aldaketa ez dagoela, baina gero barrura sartuta pixka bat aldatu hau ikusi dut, ezakit, orain ezin naiteke gaurren sartu, garai batean bezala, egon da aurrera pausorik edo aldarrikapen honetan? Bueno, gaur nahiko obsoletoa da sistema digital bezala, eta guk gure asmoa da migratzea, beste sistema eraginkorrago eta erresago eta behar bada sistematikoago batetara. Gaur egun esaten da, lagunkoiago, edo friendly, izan behar du. Eta hori migratzeko
oso komplexua da, zeren ezin duzu galdu hor daukasuna. Orduan, joan behar gara prestatzen nola antolatu daiteken migrazio hori, ze sistemara eta nola mantentzen dugun hor dagoen, gaurren dagoen informazioa galdu gabe bestera migratzen den bitartean, oso prozeso komplikatua, baina beharrezkoa. Horre, hain zuzen, Euskal Herriko Unibertsitateak plataforma eta sistema ezberdinak ditu, akaso konplexutasun hori zer da? Ezberdinak direnez, guztiak hizkuntza berdinean lanean jartzea? Bai, helburu desberdinetarako joan dira garatzen, ez? Batzuk dira kudeak eta, nahi baduzu, administratibotarako, bestea da gehiago dozentzia edo irakaskuntzarako, beste bada ikerkuntzarako, eta orduan sakabanatu egin dira sistemak, ez? Eta egia da, batu egin beharko liatekela. Baita ere, jakinarazi zenuen balantzaren berri ematean, lanak hasi zirela, jakineko nuke, nola dauden, Leioako EHUko liburutegiko barneko patioaren egoera eta baita kiroldegiko pilotalekua? Konbidatzen zaituzte danok handik buelta bat ematera eta ikusteko nolako obrak egiten ari diren eta ze eragina izaten duten, ez? Batez ere, goiko pasarelak, plataforma horiek erautsi egin dira, zeren segurtasunari arriskua jartzen zieten, eta hori egiteko leku guztietan zeuden pasarela horiek. Gero badaude xafla batzuk, batez ere liburutegiko eraikina nagusien, horiek haize asko dabilenean arrisku sorte ezakete, horri ere ekin behar zaio, plataformak botatzean edo eraustean ikusi dugu ondoko eraikinen bat dardar egiten duena, ez dago segurtasun arazorik, baina ez da lan egiteko baldintza erosoa, eta mugitu behar izan ditugu hor zeuden langileak, 200 inguru, eta horiek birkokatu kampusean, eta sistemak bilatu. Esan nahi dut, erronkaz betetako lanak dira, baina beharrezkoak, eta ari gara, eta nik hemendik eskertu nahi dut gure komunitatearen pazientzia eta ulermena, zeren ez da atsegina, gaur egun kampusetik ibiltzea, eta hala eta guztiz ere unibertsitateak jarraitzen du bere kalitatezko eskaintza ematen, irakaskuntzan, eta hortxe daude. Eta oso eskertzekoa da gure komunitate osoaren ulermena, ikasleena, irakasleena, tekazelena, langileena, danena. Duelain bat urte ere iragarri zen, eraikuntza berria egongo zela basurtu inguruan medikuntza fakultatearentzat, ez dakit lanen behar hauek, urgentziazko behar hauek eragina izan dute eraikuntza berri honetan edo aurrera doa hori? Ez aurrera doaz, independienteak dira, basurtuko obrak hortxe ari dira, inor juten bada basurtora ere hor ikusiko ditu, ez naiz ausartzen data bat ematera, zeren ematen den bakoitzean beti atzeratu beharrean aurkitzen gara, beraz ez naiz lotuko, baina espero dezagun egotea prest etorkizun ez oso urrun batean. Gero bestalde ere, azkenaldi honetan, jakin dugu, zalantzan dela Euskal Herriko Unibertsitateak plentzian daukan egoitzarekin. Zer gertatuko da? Bueno, hor gertatu zena zen irizpen bat jaso zela ez dala loteslea ministeriotik, Kostasek eritzi emateko naiz eta transferentzia pasata izana jaurlaritzara, eta erabakia jaurlaritzaren izan, irizpen bat eman dute, eta orain alegazioak oso sendoak aurkeztu dira defendatzeko plentziako itsas estazioaren kokapena eta eraikina eta ze beharrezkoa den itsasoan bertan egotea, itsasoaren biologia aztertu ahal izateko komentatzen ziren alternatibak ez daukate inolako zentzurik, egon behar zarelako itsasoko uraren bertan lana egiten eta ikerketa egiten, ez? Eta horretarako oso egokitua da, eraikina historikoa da, patrimoniokoa da, eta babestu egiten da, eta mantendu egiten da, oso ondo mantenduta dago horri esker, hain zuzen ere, eta uste dut plentziarako ere elementu, nortasunaren elementu garrantzitsua dela, eta unibertsitateak hor presentzia izatea oso garrantzitsua da ere bai. Nazioartean oso aitortua dan zentroa, eta bertan eskaintzen diren masterrak eta egiten den ikerketa punta-puntakoa da eta Europa osoan aitortua. Apur bat hitz egin nahiko nuke adimen artifizialari buruz ere. Horre, ez dakit, irakaslek zer diote? Ikaslek adimen artifizial sortzaileekin egin daitezke lanetaz edo jukutrietaz?
Adimen artifizialak oraindikan behar bada ez gara jabetzen zer nolako aldaketa ekar dezakeen gure arlo guztietan, bizitzaren arlo guztietan, bizitza komunitate bizitzan, bizitza personalean, gure lan egiteko moduetan, gure ikerketak egiteko moduetan. Orduan, aitortu behar da fenomeno hori egon badagoela, datorrela, eta olatu handi bat datorrela, ez? Olatu horren aurrean jakin behar dugu surfeatzen. Eta jakiteko surfeatzen ondo ezagutu behar dira, zeintzuk diren, sistema berri hauek, inteligente deitzen ditugunak, sortzen dituzten aukerak, eta aukera asko sortzen dituzten, neurri handi batean gure bizitza erraztu ditzazketenak, baina baita ere arrisku asko suposatzen dituzten eta mehatxu asko. Orduan, zer egin behar da? Mehatxun aurrean jakitun izan, prebentzio sistemak ondo landu, defentsa sistemak eduki arrisku horiek gu eskaltetzeko, baina baita ere aldi berean aprobetxatuz eta hartuz ekartzen dituzten aukerak eta onurak. Eta beraz, ikaslei ezin zaie esan, beitu, ez erabili adimen artifiziala. Esplikatu nola erabili duzun, ze joko eman diozun, nola zukutu duzun, ze kritikak izan dituzun, zeren askotan batez ere hizkuntza sistema handiak, large language models, edo ditzen dienak. Hor, elikatzen dira interneten topatzen diren dokumentazioetatik, eta dana ez da zuzena interneten dagoena. Orduan, ematen dizun emaitza, agian ez da zuzena, nola dakizu zuzena den ala ez. Orduan, gure irakaskuntza sistema eta metodologiak orientatu behar ditugu ere bai, alde batetik ikuspegi kritiko bat izateko inteligentzia artifizialarekiko, eta baita ere gaitasun, kompetentzia, gai desberdinetan kompetentziak garatzeko. Euskal Herriko Unibertsitatea beti izan da, nik uste dut, oso agente potentea, herrian daukagun onena, hain zuzen ere, zentzu horretan kompetentziak ematen, gaiaren inguruko kompetentziak. Eta orain ari gara garatzen, eta uste dut oso kalitate handiarekin, transversalak diren kompetentziak garatzen. Eta honetarako behar duzu espiritu kritikoa, oso garatua, espiritu komunikatiboa, gaitasun horiek oso importanteak dira. Orduan, gure irakaskuntzaren kalitatea baita ere egokitu egiten dugu aukera eta mehatxu berri hauen aurrean, eta orain daukagula orientazio azoka, justo egon gara Donostian duela 2 aste, joan den astean Gasteizen, eta bihar gaude Bilbon, animatu nahi ditut baita ere ikasleak eta beren gurasoak gerturatzeko eta ikusteko zer nolako eskaintza zabala eta kalitatezkoa ematen dugun gure unibertsitatean. Unibertsitate publikoa ikertu egiten duena eta ikertzera erakusten duena, irakasten duena. Eta zokauetan, hor bertan topatzen dituzun ikasle eta gurasoek, zer galdetzen dizute, zeintzuk dira beraien beharrak? Denetari galdetzen dute, eta orain gainera inkorporatu dugu azokauetara ikasleek beraiek ere aholkua ematea, eta estandetan ikusiko dituzu irakasleak eta ikasleak ere, informazioa ematen. Eta orokorrean, nola egituratzen diren ikasketak, gradua nola antolatzen den, batzutan galdetzen dute ere irteerak izango dituzten, gure enplegu garritasuna oso altua da, eta zentzu horretan edozein gradu ikasita beti topatuko duzu lana, eta gainera eskaintza oso zabala da, eta galdetzen dute baita ere, garraioi buruz, mugikortasunari buruz, nazioartekotze programak, mugikortasun oso zabala eskaintzen dugu, eta, orokorrean interes handia goten da. Urrengora arte. Jose Arrengoetxea, mila eskerrik izanetan izatea gurekin. Eskerrik asko zeuei. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu.
lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, bi urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Goizeko 10:00 laurden gutxi, iaia, bestelako kontuak aipagai ondorengo minutuetarako, badira, hainbat hilabete Pasaiako portua eztabaida iturri dela, gaur-gaurkoz honen inguruko eskuduntzak Espainiar estatuak dauzka eta lakoako exekutiboak eskuordetzea eskatu du. Honek kexa eragin du gobernukideen artean eskuordetzarekin lehiakortasuna galduko dela aldarrikatu nahi dute. Afera honen ikuspunturik tokikoena ezagutu nahi dugu 0 kilometrokoa eta horretarako hemen da gurekin Teo Alberro, Pasaiako alkate. Egunon. Kaixo, egunon. Pasaiako portuaren estatusa, EAJ eta PSren arteko ikamika politikarako gai bilakatura, nola ikusten duzue talka berri hau Pasaiako udalean? Guk bintzat ikamiketan sartu baino lehen uste dugu kontuan hartu behar dugula Pasaiako portuan nun kokatua dagoen, zein herritan dagoen, eta azkenian zein afekzio duen bai bizilagunetan eta eguneroko bizitzan, ez? Orduan guk bai eskatzen duguna da ikamiketan sartu aurretik, arduraz jokatzea, eta bakoitza bere plantamentutik aratago, azaltzea, argita garbi, bakoitzaren nondik norakoak, ez? Zara, azken finean, afera hor dago, bakoitzak duen iritzia, baina ez dago gu dakigunez, behintzat, inolako ez txosten, ezer, bai aldeko batzuren alde egitearen, edo bestearen alde egiteko, ikerketa seriorik edo sakonik, ez? Orduan, gu ikamiketan sartu baino lehen, bintzat momentuz ardura eskatzen dugu alde hortatik. Hain zuzen, jakina izan dugu, kaleak, Pasaiako herritarrak zer dion, honi buruz, portua herritarren eguneroko bizitzaren parte da, eta haien iritzia ezagutzeko gure lankide Iraia Kanbra Pasaiako kaleetan izan da, herritarrei zuzenean galdetzen. Pasaiako portua eztabaidaren erdigunean dago. EAJak portuaren kudeaketa Eusko Jaurlaritzara eskualdatzea defendatzen duen bitartean, PSek aurka egin dio desklasifikazio horrek portua ahulduko lukela esanez. Bitartean Pasaiako Errenteriako eta Leztoko udaleko hartarazi dute eztabaida honek ezin duela improbisatua izan eta portuaren etorkizuna arduraz eta herritaren parte hartzearekin landu behar dela. Baina zer iritzi dute portuan beraien asentitzen duten herritarrek? Bai, hori da oso altzinekoa, ¿no? Pues que hace mucho que venimos con esa reclamación. Estamos en Euskadi y tenemos un puerto elegante, pero es del gobierno de Madrid. Es el huevo o la gallina. Mejor nos organizamos nosotros que los de Madrid nos organicen.
Pero Madrid no está por la labor porque aquí se mueven miles de millones, tanto en el puerto comercial como en el puerto pesquero. Yo no soy político, pero yo creo que si lo cogeríamos nosotros lo haríamos mejor que ellos, no tengo ninguna duda. Ez zaite albisterik iritsi, ez dut irakurri ezer ez edabideetan eta ez zertxo ere. Enteratu naiz pixka eta, momentuz pixka dena airean dago eta ikusiko zer egiten duten. Ez dut asko jarraitzen eta bakarrik telebistan entzuten detena jarraipen ondiek eman gabe. Iritziak askotarikoak dira, baina bat gaientzen da. Herriak ez du ondo ezagutzen eztabaida. Naiz eta batzuek gertutik jarraitzen duten polemika beste askok urrun ikusten dute politikaren arteko beste ikamika baten moduan. Portuaren eguneroko eragina ere mai gainean jarri dugu, lana, ekonomia, baina baita kutsadura, zarata eta trafikoa ere. Ez dakit zer suposatzen duen, baino zer suposatu beharko luken bai, zan nahi dut. Herri erdian dago, oso handia da, ere izugarria du, eta herritarrok ezin dugu ezakit disfrutatu, ezin dugu erabili. Ez dakit. Ni uste dut, niretzat, nahiago dut portua, gobierno vasco edo, esko jarralutxa gestione, no? Baina, gero, ekonomia, ez dakit. No tengo datos datos o conocimientos para decir si económicamente es mejor o es peor. Eso ya no lo sé. Nosotros, como barco, el puerto tenemos siempre unas cuotas que hay que pagar, intereses, esto, lo otro. Entiendo que los puertos del gobierno vasco son más afables, son más amigables y la situación de los barcos que están en puertos como Fuenterrabía, Getaria, Ondarru es más cómoda, porque el gobierno vasco de alguna forma les trata con más cariño. A nosotros no es que nos traten mal, pero es como somos números. No sé si me explico. Aipatzen duzu ekonomia eta ingurumena eta niretzat da identidadea. Portuak suposatzen du herri baten identidadea. Herritar askok azpimarratu dute portua ezinbestekoa dela eskualdeko ekonomiarentzat, baina aldi berean portua Pasaiako herritarrentzat baita ingurukoentzat ere identitate bat dela aipatu dute eta hori mantentzea ezinbestekoa dela. Eztabaida politikoaren muinera jotzea ere beharrezkoa da. EAJ eta PSE elkarrekin gobernukide diren arren, gai honetan aurrez aurre daude eta bitxia da Pasaiako Errenteriako eta Lezoko udalak beste alderdi batzuen esku daude. Iruditzen zait inguruko udaletxeko agintariek egon beharko zutela hortan, bilera horietan. Baina estatukoa denez, eta oraindik guria ez denez, ez dute nahi izaten, nahiko izaten. PNV eta PSE alderdiek gobernuan daude, eta horiek dira, gauza denetaz hitz egiten dute, ez, berdin dio udaletxetan egoteaz edo ez. Baina polemika honen erdian non geratzen da herritarren hitza. A nosotros nadie nos pregunta nada. Nosotros somos solamente para sacar el interés por ciento de las ventas y poco más. En este caso a nosotros nadie nos ha preguntado nada. Yo creo que es una guerra muy larga. Al final no sé si se conseguirá o no. Esperemos que el gobierno vasco poco a poco vaya cogiendo. En su momento la propuesta era, y a mi juicio es la más fácil de hacer, es puerto comercial que siga interés de Madrid y el puerto pesquero que pase a gobierno vasco y luego más adelante ya se hará lo que sea. Lo que pasa es que las guerras se hacen para ganar. Si quieres todo igual no ganas. Herritarra zer, oain arte bezala, alde txarra besterik ez dugu sufritzen, zan nahi dut, bai soinua, bai usaia, bai kontaminazioen aldetikan, egunero sufritzen dugu orduro, zen frentean bizi naiz eta gaueko soinua ere entzuten da. Galdera hauek egiten dira ari zea bilatzen erantzun bat. Hori gertatzen zaigu herritarrei denbora guztian, ez? Polemikak eta beste dena egiten dira posizio batetik. Herritarrek informazio gehiago, gardentasuna eta batez ere erabakietan parte hartzea eskatzen dute. Herritarrek aipatu dute ikusteko dagoela nola amaituko den eztabaida instituzionala, baina kalean mezua nahiko argia da. Hemengo etorkizuna hemen erabaki nahi dute.
Herritarrak erantzun bila daude, Teo, eta jakineko nuke, ez dakit, herritarren iritzi ezberdin hauek entzun ostean, ze sentsazio duzu edo zer esango zenuke? Bai, batetik, transferentziaren jasotzaz eta parte, nik uste, bai, bintzat EAJ eta Podemos eta EH Bilduk bintzat transferentzia bere ganatzearen aldeko nik uste badegula nahia, norabait izateko, baina aldi berean egin behar dugun galdera da hori eskuratzea, baina zertarako zer dagoen horren atzetik, ze plangintza, ze hobekuntzak, ze inbertsio, baina batez ere hortaz aparte kontuan hartu behar dugu portua ez dela bakarrik azpiegitura ekonomiko edo industrial bat, baizik eta eragina zuzena duena gure eguneroko bizitzan ez, bai horra aipatu diren bai kutsadura, bai zaratak, bai horrelako kezkak nabariak dira, baina gero ere espazio kudeaketan ere kontuan hartu behar da, gure herrian nola egituratua dagoen, portuaren inguruan, eta zenbait herri naiz eta portuan egon, ez dute portura sarbiderik edo uretara sarbiderik ere ez, eta guk bai eskatzen duguna da nolabait, bintzat bertan gauden udalerriok parte hartze zuzena eukitzea portuko erabakietan. Hor, ikusten ditugunean ikamika hauek, ikusten ditugu, Euskal Herri mailako hautetxeak ez da, ibiltzen direla, baina zer gertatzen da? Tokiko mailan Pasaiako PES eta EAJaren bueltan heltzen da ez da bai dau, udalbatzetan aipatzen den afera dau? Egia aitortu behar bali madet, horrelako egunerokoan bintzat, ez dugu horrelako eztabaida gai momentu honetan tarteka gian bai ateatzen da, baina bintzate plenotan eta horrela ez dugu gaia jorratzen. Nik uste, alderdi bakoitza baduela bere posizionamendu alde hortan, baina hortik aratago lehen komentatzen duena, ez da zeinen esku geratu behar den, baizik eta zertarako eta bakoitzak ze asmoa duen horrekin, ez. Hor, EH Bilduk eta Podemosek osatzen duzue Pasaiako udal gobernua, duela gutxi ere bi alderdiek EAJarekin batera Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatu zuten Pasaiako portuak Euskal Herriko ekonomiarentzat duen izaera estrategiko eta portuen kudeaketan Euskal Erakundek duten eskumena defendatzea. Era berean, Aritz Perez EH Bilduko batzarkideak egungo portu eredua agortua dagoela ere berretsi zuen. Jarduera ekonomiko eta herritarren ongizatearen arteko oreka badagakoa nolako da EH Bilduk defendatzen duen eredua? Guk horre eredua behintzat bai abia puntu gisa bai planteatzen dugu herritarren ondurako izan behar duen herritarren beharretara egokitutako portu bat. Portuak baditu arlo ekonomiko, arlo sozial, arlo laboralak, eta badu ere bizikidetza, eguneroko bizikidetzarako ere tartea, ez? Eta guretzat, hori, azken finean eredua izan behar du, bai, herritarren partaidetza bermatzea, udalen partaidetza bermatzea, eta gero ere, bai, ingurumenarekiko errespetua eta jasangarritasuna batez ere horiek bintzat oinarritzat hartu eta hortik aurrera egin. Hor, Pasaiako portuak dituen potentzialitateen artean badago aukerarik krisi larrian den arrantzaren sektorea sustatzeko ere? Nik uste dut baietz eta guk ekarpen hori bai egin dugu orain lantzen daigean portuaren baitan plan estrategiko berri bat egiten ari dira eta gure ekarpenetako bat hori izan da arrantza sektorea bintzat bultzatu eta hortarako ere, gu gaur egun degun arrantzarekiko eta hor badago Pasaia bertan itsas eskola, Enbelas de Lezo itsas eskola, eta guk uste dugu hori ere baliatu behar dugula, ez bakarri formakuntza aldetik, baizik eta sektore horren erreleboari ere aurre egiteko, eta nik uste badela gai garrantzitsu bat, bere garaian arrantzak bazuelako gure portuan,
indargune handia, eta nik uste gaur egun hori nolabait berreskuratu beharko genukela baita ere. Pasaiako portua kudeatzeko, hor instantzia ezberdinak daude, Eusko Jaurlaritzatik datozen izendapenak, Espainiar gobernutik datozen izendapenak, ez dakit, testu inguru horretan udala sentitzen da akaso, edo sentitu daiteke umezurtz, bere herrian duen instalakuntza handi horretan, bete-betean ezin duelako sartu? Bai, eta ala da, egunerokoan guk bertan bizi garenok pairatzen dugun realidade bada, espazioetatik hasita, gure herria zenbait eremu dia portu eremuak, nun guk udal bezala ez dugu erabakitzeko ahalmenik, baina gure egunerokotasunean hortxe dauden zeak ez, eta gero aldi berean ere, pixkat eta guk ere aldarrikatzen dugun hortan, gure kasua Pasaian gu bai portuko administrazio kontseiluan parte hartzen dugu, baina badago beste herri bat Lezo kasu honetan parte hartzen ez duena, eta guk bentsat bai aldarrikatzen dugu inguruko udalerri guztiok parte hartzea eta erabaki gune horietan egon alizatea. Eragina zuzena du gure herrietan. Horre, eztabaida izan denan Pasaiako portuaren eskuduntzari buruz, aipatzen den elementua da, eskuduntza Euskal Autonomia Erkidegora eskuordetzen baldin bada, portuak lehiakortasuna galduko lukela. Zer uste duzu honi buruz? Ez dakite, esan nik uste hortarako, hortaz adituak direnek zerbait esatekorik izango luketela. Nik esan ez dut horren inguruan ez dakit onerako, zare batzuk diote onerako, beste batzuk txarrerako, ez dira ados jartzen, nik uste bai egin beharko litzatekela alako lanketa edo ikerketa edo azterketa sakon bat ikusteko. Osa ez dela bakarrik esatea, ni nahiago de Madrilen edo ni nahiago Gazte izen egotea. Nik uste horre besteok ere zer esanik badegula, baina arlo ekonomikotik aratago ere, nik uste herritarrekiko errespetuz behintzat gure hitza ere entzun beharko liratekela. Batez ere, kontuan hartuta, hori gure egunerokoan asko baldintzatzen duela portuak gure eguneroko bizitzan eta herrian. Eta ekonomikoki ere jakineko nuke, ze balantza egiten duzu portuak sortzen duen aberastasunaz, sortzen diren lan postuetaz, eta ez dakit udalera altzen diren, ez dakit tributuren bat edo luko ote den, edo? Eta haindara gutxi, abenduan egin genuen Gipuzkoako batzar nagusitan agerraldi bat 3 alkateok, pixkat horren inguruan ere ez, egia da, batetik badagola enplegua eta lana eta hori babestu behar dugun, noski, enplegu duin bat bultzatuz, baina aldi berean badago gure udalerritara iristen ez den, ekarpen ekonomikorik ez, eta berri ona izan da, behintzat gure eskaeretatik abiatuta, gaur egun bai aldundiak abian jarri duen zerga berri bat, justu azpiegitura hauei jarri behar zeiena ez, eta espero dugu datorren urtetik aurrea 2027tik diru behintzat ekarpen horiek jasotzea, zaratik gain arte, bai Bizkaian eta bai Araban hori arautua zegoen, Gipuzkoa falta zen, eta badirudi hortan egela, eta denon onurarako izango denez, behintzat ekarpen horiek ongi etorriak izango dira. Adi izango era Pasaiako portuaren etorkizunaz, Teo Alberro, Pasaiako alkate, eskerrik asko gurean izateatik goizonetan. Bale, eskerrik asko zuei. Eta eskerrak baitaren, Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño. Urrengoan izango zue, hitz egiteko tarte gehiago, eskerrik asko eta asteburuan. Berdin. Asteburuan. Trumpen sinadura soil batek atzera bota ditu, ostiral goizalde honetan, adituek funtseskotzat jotzen dituzten eta Obamaren gobernuen hasieratik duela 17 urte ezarriak zeuden ingurumen erregulazio printzipio hainbat. Magnateak erregai fosilak goraipatu ditu, evidentzia zientifikoaren aurka. Itxaso Leon, egunon?
Egunon pei egunon entzuleok, klima aldaketaren aurkako borrokaren kontrako aurrera pauso batean Donald Trump Estatu Batuetako presidenteak erabaki giltzarri bat sinatu du goizaldean 2009tik zetorren ingurumen erregulaziorako. We are officially terminating the so-called endangerment finding. Hala baliogabetu du urte hartan emandako arrisku irizpenan egutegi efektuko 6 gas kaltegarriak zirela ezartzen zuena. Errepublikanoak klima aldaketa geldiarazteko ahaleginen aurka hartutako hainbat neurriren artean berriena da eta ondorio izugarriak izan ditzake adituen arabera. Mr. Trump is now substituting his expert scientific judgment for that of the world's leading and the country's leading scientists. And he's wrong. It's going to lead to a lot of regulatory uncertainty, obviously legal uncertainty, and for companies like utilities that kind of plan things 5 years in advance, this might cause a lot of confusion as to how they proceed. Ostiral honetan onartutako neurriaren helburua Trumpen arabera kostuetan bilioika dolar aurreztea da autoen fabrikatzailei eta gidari estatu batuarrei. We cancel the EPA's absurd, just totally absurd tailpipe emission standards, which was a disaster for automobile manufacturing, and revoked Biden's emissions waiver that would have allowed California to regulate automobiles for the entire nation. Adituek ordea ohartarazi duten neurriak kutsadura areagotuko duela eta onurarik izatekotan gasaren industriarentzat izango liratekela. When the clean car rules are revoked, that will allow automakers to make more gas-guzzling vehicles that guzzle and pollute. So the reality here is that what the president is doing is bad for the climate. It's bad for consumers. It's bad for our health. It's great for the oil industry, which wants to sell you more gas. Ingurumena babesteko agentziak hidrokarburoei eta elektrizitatearen sorkuntzari buruzko politikak berrikusteko egin nahi dituen 30 ekintza historikoren baitan kokatzen da. Jardunbide honek Trumpek krisi klimatikoaren aurka borrokatzeko politikekiko duen mespretsua ziurtatu du berriz ere. Eta bere ohiko diskurtso provokatzaile eta faltsuarekin egin du gainera 2009an onartutakoak osasun publikoarekin zerikusirik ez duela argudiatu baitu. This determination had no basis, in fact, had none whatsoever, and it had no basis in law. On the contrary, over the generations, fossil fuels have saved millions of lives and lifted billions of people out of poverty and all over the world. Hori guztia iruzurra izan zela azpimarratu du eta gaineratu du erregai fosilek milioika bizitza salbatu eta milaka milioi pertsona atera dituztela mundu osoko pobreziatik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez aipatuko dugu errepidetan amaitu direla ohiko autopilaketak Bilbo inguruan, alegia Leioan eta Barakaldon sortuak ziren gaur goizean, eta bestalde istripu bat izan da ere Bizkaia 30 errepidean Sondikan eta Barakaldorako norantzkoan. Istripu hori amaitu da eta autopilaketak ere gutxituz doaz inguru horretan. Eta ostiral honetako eguraldiaren iragarpena bestalde Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Eguraldiak nabarmen xamar okerrera egingo du ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta egun sentian sartuko den fronte batek euri giroa ekarriko du. Fronte beroa izango da eta honekin zaparradak arinak izango dira, baina nahiko sarri botako du eta goiza busti xamarra izango da lurralde osoan. Aldiz eguerditik aurrera egoera ezegonkortu egingo da, goietan aire hotza sartzen joango da eta orduan zaparradak ugaritu egingo dira eta indarra hartuko dute. Euria gehien bat Kantauri Arixuri aldean botako du eta gainera azken orduetan ez da baztertzen bertan ekaitza jota zaparrada handi xamarra botatzea bereziki ipar ekialdean. Ego isuri aldean euri gutxiago botako du, baina bertan ere zaparrada politak eroriko dira. Haizeak goizean ego mendebaldetik arro xamar joko du, eguerditik aurrera ipar mendebaldera egingo du, temperatura minimoak eta maksimoak beherako bideari utziko diete, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri Arixuri aldean 10 eta 14 gradu bitartean eta ego isurian 8 eta 11 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa herrialdean neurtuko dira eta altuenak kostaldean eta goietan aire hotzara sartzarekin batera eta temperaturak behera egitearekin batera azken orduetan elurra 1000 metrotan kokatuko da. Hauexek, aipatzekoak eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Peia asteburuan. Berdin, eta agurtuko ditugu baita ere bigarren kafeako kideak egunon. Egunon. Beno, gaurkoa, ostiralmea, ez dakit nabaritzen alduzue eguna metu denik edo nola zabiltzate gaur?
nabaritzen dugun, bueno, kalean ez dabil inor, utxutxak daude kaleak, baina garbitzaileak pasa dira eta eskerrak, gau usaia deituko diogu, gau usaia zuen hemen denak, eta, bueno, gure gorputzak hemen daude, estudioan daude, gure arima ez dakigun ondagoen. Baten bat junda gau pasa ginez? Gau pasa. Gure lankide berrienak, Xabik, esan digu, oea, bueno, pixkat ikutu duela, baino justu, eta hemen dago, ikusten ari naiz bera hemen dagoela, ez dakit bere burua hemen dagoen ala ez. Dio, merko dugu, ja nolako parte hartzea daukan. Baina, bueno, festa badator oraindik ere. Badator festa eta gu ere hemen festa giroan egongo gara, aritu gara azken egunetan mozorroak gora, mozorroak bera, baina mozorro horiek norbaitek egin behar ditu, eta eneko bidali dugu jostunekin hitz egitera, ea zen olako lana egiten duten, inauteriak iritsi aurretik, eta ze garrantzitsua den beraiek egiten dutena, naiz eta galtzen ari den, geroz eta jostun gutxiago topa ditzakegu, eta geroz eta joera gutxiago dugu agian jostunei gure mozorroak enkargatzeko, horretaz jardungo dugu. Bihar Valentin deuna eguna da, eta nahi alkortak, beti bezala feminismotik, kritika, begirada, errepaso historikoa egingo dio egunari. Kafe hutsa hartzera Odei Iriarte kapero txipi dantzaria etorriko da, eta, kontutxo gehiago, noski? Oso, adio ongo, eskerrik asko, Juri. Eskerrik asko. Eta gure partetik besterik ez joateko tenoria duzaigu, ondo segi, gozatu, asteburuaz, eta inauteri giroan baldin bada, asko zobe, ondo segi, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.